Kaixo, egunon, zelan zauzi edanok, zelan jare, zelan olatz, dana ondo. Bai, ni oraindik pixkat lokartuta, baina asteko gogokin. Bueno, hori danok. Baina, egun honen txulei ere bai, ongi etorri gaurko zaiora, ia 18 daukagu gaur, osteguna. Eta gure albistegia olatzek irekiko du, Australiatik datorren azken orduko informazioarekin. Hala da, bai, Australia da, hain zuzen ere, une honetan foko guztien arreta puntua. Tiroketa masiboa egondelako Sydneyko hondartza ospetsuenetariko batean, Bondi Beachen. Bertan, pasaden abenduaren 14an, igandea, Hanuka jaialdi juduaren hasiera ospatzen ari zen, eta horregatik dena jendez gainezka zegoen, 1000 pertsona inguru zeuden han bilduta. Eta arratzaleko 7 inguru, 2 gizabanako, bata beltzez eta bestea praka zuriz jantzita, Archer Parkera ematen duen zubi batera igo, eta fusil batekin, hasi ziren tiroka, han eguna pasatzen ari ziren familia judu guztien aurka. Ai, ama. Bai, olatz, zoritzarrez berri izugarria da, eta zarrazkaren irudiak oso latzak dira, Puntu horretan, arratzaldeko 7 larden gitzitan, 2 erasotzaileek erabateko iztua zabaldu zuten, kontuan hartuta hainbeste jende zegoela ospakizunean. Eta olatz zer gertatu zen gero, konta iesegur zuzetasun hori mesedez. Bai, une honetan zuri jantzita zegoena, zubitik parkera jaitzi zen, bere eskopetarekin tiro zehatzago edo ez dakit hurbilagoak egiteko. Eta une horretan, 2 autoren artetik, Ahmed Al-Ahmed 43 urteko gizon bat agertu zen, eta tirokatzailea bizkarretik heldu zuen. Arma kendu zion eta han apuntatu zion, baina ez zuen tirorik egin. Terrorista apurka hau ikusitakoan zubira bueltatu zen, han bere kidea zegoelako, tiroka, jarraitzen zuela, eta behin zegoela, sobran zuten beste fusil bat hartu eta tiroka jarraitu zuten, eta hala izan zen bizkarretik polizia ura tiroka hil zuen arte. Bai, bere kidea inguratuta ikusi zela, suposatzen dut, eta ahal bezala defendatzen hasi zen. Norabide guztira eta tiro eginez, ez da? Ikusi dut Instagramen uste dut reit bat. Bai, justo hori birala egin da, eta literalki hala izan zen. Poliziak tiroka jo eta zaurituta lurrera erori zen arte. Eta labur bilduz, 10 minutu eskaseko iraupena izan duen atentatu honek, dakigunez momentuz 11 hildako eta 29 zauritu utzi ditu. Bai, baina konturatzen bazara, ongigarriena da gizon horren irudia. Ahmed Al-Ahmed horren zarrazkien erdian, ihes egin beharrean, terrorista gainera oldartzen zaiona. Sekulako balio ekintza da. Ziurrenik, ekintza hori hainbat bizitza salbatu ditula. Bai, erabat ados Gorka. Eta behai, funtsezkoa da, helburua azpimarratzie. Esan hausasko eraso bat izen, Hanukaren hasieran gertatu zan zehazki eta helburua familia juduak ziren. Horrek behartzen gaitu berriro ere gorroto ideologikoari eta antisemitismoari begiratzea. Zoritxarrez leku berriak bilatzen jarraitzen du agertzeko 1000 kilometrora egon arren. Komunitate bat zuntzituta argitasun eta festa egun bat izan behar zuenean. Eta gatazka eta atentzio politikoen gai honekin garraituz, munduko beste ertz batera mugituz, Europako albiste garrantzitsu batek ere piztu du eztabaida. RTVek hartutako erabakia hain zuzen ere. Espainiak 2026ko Eurovision jaialditik erretiratu egin da. Bai, egia da. 75 urteko parte hartze etenik gaberen ondoren kate publikoak Europako lehiaketa utzi du protestakeino batean, eta horrek lurrikara politiko eta kulturala eragin du azkenean Europa osoan. RTVek aurreko jatetan ohartarazi zuen bere parte hartzea batera ezina zela Israel lehiaketan mantentzarekin, ezta? Logikoa. Eta Alfonso Morales korporazioko idazkari nagusia oso zorrotza izan da horren inguruan, eta adierazi du egungo egoerak eta lehiaketa Israelen aldetik helburu politikoetarako erabiltzeak ezinezko egiten dute Eurovision kultur ekitaldi neutral gisa mantentzea. Ez genuke irizpide bikoitzik onartu behar. Bai, Espainiaren erretiratzeak ondorio oso argiak ditu. Espainiak ez ditu hautagaitzik bidaliko 2026ko jaialdira, Bienan ospatuko dena.
Gainera, RTV-ek ere ez ditu finalerdiak ezta final handia ere emango, telebistan. Eta, erabaki honekin, Espainia protesta gisa erretiratu direla iragarri duen beste herrialde batzuekin elkartu da, ala nola Herbereak, Irlanda eta Esloveniarekin. Ni daukat lagun oso friki bat, Eurovisio honekin oso zoratuta dagoela, gai honekin hilabeteak daramate eta denok zukaten argi, 2026an ez ginela lehiaketara joango. Lagun hau Andoni deitzen da, hemendik agurtzen dut, entzuten badago, eta, agur bat bidali nahi bat duzu. Bai, amari, ama, kaixo, irratian nago. Da, zu jare, inorri, bale, jarraitzen dugu. Baina hori, berak dio ez dela normala Europak daukan antolaketa lehiaketarekiko. Eta Espainiako albisteen arira, badirudi gobernuak beste esparru batzuetan ere jarri duela arreta. Esaterako, mugikortasunean eta teknologia berrien bultzadan. Espainiako gobernuak Autoplus izeneko laguntza berria aurkeztu du. Laguntza honen helburua da autoen erosketa erraztea, batez ere ibilgailu elektrikoek eta kutsadura gutxi sortzen dutenak bultzatzea. Autoplus laguntzen bidez, diru laguntzak zuzenean aplikatuko dira autoa erosten den momentuan. Hau da, herritarrek ez dute diru aurreratu beharko eta ez dute hilabeteak edo urteak intxaron beharko laguntza jasotzeko. Laguntzak handiagoak izango dira autoelektrikoentzat eta are handiagoak izan daitezke auto zahar bat entregatzen bada. Hau da, auto zaharra ez egiteko ematen bada. Programa berri hau 2026ko urtarrilaren batean jarriko da martxan eta Espainiako gobernuak zuzenan kudeatuko du. Horri esker, prozesua errazagoa izango da, azkarragoa eta argiagoa izango da orain arteko sistemarekin alderatuta. Orain arte, indarrean egon den Mobes 3 planarekin laguntzak autonomia erkidegoen bidez kudeatzen ziren. Eta askotan, denbora luzea itxaron behar izaten zen. Ni kotxeak saltzen egon naz lanean, eta laguntza hauek 3 urtez egon behar zinen itxaroten. Programa honekin, pues, ja ez. Labur bilduz, Autoplus laguntza berriak helburu argia du. Autoelektrikoen erabilera handitzea, kutsadura murriztea, eta herritarrei autoa erostea errazago izatea. Hau esan da. Entzun duzu Espainiako gobernuak aurkeztu duen Autoplus laguntzari buruz? Azkenean, badirudi autoelektriko erostea ez dela izango berriz buruko min bat. Bai, nik behintzat zerbait entzun dut, baina izenak ematen du streaming plataforma bat dela, ez laguntza ekonomikoa. Ni Autoplus esan duzunean, ez dakit pentsatu dut, igual autoa bera plus batekin etorriko zirela, ez dakit volante bero batekin, edo ez dakit kafe makina edo horrelako zerbait. Ba, ez. Oraingoan luxurik ez, baina dirua bai. Autoplus laguntzaren ideia nagusia da diru laguntza zuzenan aplikatzea erosketa momentuan. Hau da, ez duzu dirua aurreratu behar eta ez duzu eternitate bat itxaron behar. Zu zeu jada autoa ordaindu zenuen? Bueno, ez duzu lertu. Pixka. Gainera orain, gobernuak hemen teknikariek dabile zerbait esaten, ez? Jarraitzen dugu. Orain gobernuak zuzenean kudeatuko du programa eta ez autonomia erkidegoa. Bakoitzak bere erritmo artistikoan diru laguntzak ematen. Bai, ondo esan da, eta laguntzak berdinak izango dira auto guztientzat edo? Ba, ez. Autoelektrikoak laguntza handiagoa izango dute eta auto zahar bat desegiteko entregatzen baduzu, are handiagoa. Hau da, kutsatzen duen autoari agur esatean, sari bat dakazu. Beraz, auto zaharra entregatu, ingurunea zabaldu eta dirua irabazi. Hori da. Programa 2026ko urtarriaren batean jarriko da martxan eta helburu argia da. Kutsadura murriztea eta autoelektrikoen erabilera handitzea. Bai, eta bide batez jendeak autoa erosteko beldur gutxiago izatea, ez? Batez ere prezioak ikusten direnean. Hori bai, laguntza zuzenean deskontaten bada, min gutxiago egiten du begiradan. Bai, labur bilduz, Autoplus laguntzak sistema sinplagoa, azkarroa eta logikoagoan ekarri nahi du.
orain arteko planen aldean. Bai, nik uste dut, behintzat klaseko aurkezpenako nahiko argi geratu dala eta pixka bat entretenigarria ere bai. Bai, uste dut, Bai, behintzat gaur ez gara lo geratu. Badakizuen nork ez dan lo geratu. Nork. Lolita. Lolita. Zaretan ikusten den eztabaida bat piztuko dugu, bale? Idolo sariak, influencerren sari horiek. Olatz Gorga, zer pentsatzen duzue? Oraindik prozesatzen ari naiz, sari batzuk egotea, non jendea interneten astakeriak egitagatik saritzen duten. Baina tira, jendeari horrek interesatzen bazaio, horretaz hitz egin beharko dugu, dagoeneko azaldu dea zuiare. Influencerren goia sariak direla uste dut. Bai, hori da, Gorka. Eta funtsezko gertaera bat da, herrialde honetako eragin handieneko pertsonak biltzen omen dituelako. Eta hor da, gaia serio jartzen den tokia. Lolitaren diskurtzarekin hasiko gara. Vale. Urteko idoloa saria irabazi zuena. Olatz, zer iruditu zitzaizon azkenekoz bar egiten duenak hobeto bar egiten du hori eta kontu garbiketako mezu osoa? Tira, ni ulertzen dut hori dela bere branda edo Lolitaren marka. Beti izan da polemikoa eta bere publikoak horregatik maite du. Benetakotasun horregatik eta ez isiltzagatik. Baina nik uste dut gala baten testu inguruak non batasun mezu bat edo industriari esker mezu bat eman behar omen duzun hori pikutara bidali zuela. Haserre dagoen Instagram story bat zirudien. Diskurtso bat baino gehiago, ez dakit. Klase pizka bat falta izan zitzaiola, uste dut. Niri irutzen zait jende hori bere ego burbuian bizi dela. Zure gremioko saririk garrantzitsuena irabazi eta zeure mezua hause da. Zorri urte bat izan dut, nire eztabaidak handitu ditut, eta hemen nago irabesten, eta zu ez. Baina hau ez da WWE. Izan ere, profesionaltasun falta horrek kirrinka egiten dit. Ai. Bai, arrazoia duzu, Gorka, baina Deabroren abokatuaren moduan aritzeko momentu batez, ez alda ere modu bat adierazteko bere munduan ez dala dana purpurina eta traizio asko daudela. Agian, ez dakit, modu bat da, naiz eta baldarra izan, industriaren faltsukeria agerian usteko. Begira, faltsukeria agerian utzi nahi bazuen, baziren beste modu batzuk ere. Zoragarri egin zuena eta denei, bai influencerrei, zein horrelakoak ez garen hoi, ikasgai bat eman ziguna, Nerea Pérez de las Heras izan zen. Soineko gorriko neska hori, badakizu zein den? Bai. Kontzientzia sozialeko saria irabazi zuen. Bai, hori niretzako genialtasun bat izan zen. Zure kontzientzia sozialatek sari bat irabazi eta otsoaren kobazulora joan momentuko influencer guztiak sartuta eta erantzunkizun sozialeko diskurtsu bat askatu, izugarria. Brutala, tira. Nik hori bai txalotzen dute belarriekin, Ni belarrendeak ditudala. Zer esan zuen, zehazki, uste dut ikazu dela reel batean Instagramen. Bai, Nerea zuzenean joan zen gaiarenera, Gorka, esan zuen, zuek jende askoren idoloak zarete milioika pertsonarenak eta batzuk oso gazteak dira. Gurasoei baino gehiago entzutet zaituztete zuei. Eta hor hasten da gauza serioa. Izan duten erantzunkizunean asko pentsatzeko eskatu zien, eta areto osoan oihartzuna izan zuten 3 dardo bota zizien, eta horiek izan dira gehien komentatu direnak. Bai, lehenengoa eta niri gehien unkitu zidana presio estetikoarena izan zen. Esan zien, pentsa ezazue ondo oraingo gazteak arropa eta kosmetikoak kontsumitzera bultzatu aurretik, haien autoestimoa eusteko. Hori niretzat izugarria da. Horietako askoren negozio eredua seinalatzen ari da zuzenean. Noski, gurpilzoro bat delako. Segurtasunik eza sortzen dute, ondoren soluzioa deskontu kode batekin saltzen dute, eske oso negozio toksikoa da. Bai, eta beste biak dagoeneko gai etikoa eta politikoa sartzen dutenak, bigarren dardoa izan zen, pentsa ezazue Palestinako genozidioa sostengatzen duten markei publizitatea egin aurretik. Mahai gainean jarriz diru errazak batzuetan oso kostu etiko handia duela. Bai, eta hirugarrena eta zelako perla, zerga iesarekin sartzen dena industria honek beti izan duen gaia. Pentsa ezazue Andorrara zergak saiestera joan aurretik. Txalo zaparrada behartu batetik, jare? Isiltasun dezeroso batera, areto osoan. Anti-idoloa izan zen eta lezio onena eman zuen. Bai, erabat. Eta hain justu Nerearen diskurtso horrek nahi genuen puntura garamatza, hau da, influencer mundu horrek haurtzaroan eta nerabezaroan eragiten duen presioa, batez ere neskengan.
nahiko genuke diskurtzu batzuen frivolitatea eta publiko gaztean sortzen ari diren errealitatea pizkat lotzea. Bada, zuk diosun hori da, jare, idolo kontzeptua orain aldatu egin da. Lehen idolo bat, kirolari bat zen bere ahaleginen gandik, edo ez dakit, musikari bat bere talentuen gandik. Eta orain, zuretzat edo gazteentzat, idolo bat da, bere bizitza perfektua, bere etxea, arropa eta edertasun errutinak erakusten dizkizun norbait. Nik lagun helduak ditu dala, bezala, neure lagunen seme-alaben gan ikusten dut. Lehen, kapritxo bat azkeneko jokoa zen. Orain, Sephora eta marka oso garestiez hitz egiten dituzte eta zintxo esan da, 12 urtekin, eske ez da auskatzen ez dakit. Bai, eta hain justu, larruazarerako lusuzko produktuen eta makillajearen gaia da. Mezu bat bidali nahi dut, batez ere entzuten ari gaituzten gurasoei, benetan bihotza eskuan, Gabona iristen da, urte betetzea iristen da, eta dezioen zerrendak jada ez du jostailurik. 10 urteko neskek orain larruazarerako zimurren aurkako kremak ditu. Drunk elefanten kita du, gainera hori oso garestia da, eta helduentzat diseinatua da. Bai, Get Ready With Miren diktadura da. Mezu sublimirala hause da. 15 produktu hauek ez badituzu, ez zaude prest. Azala, 30 urteko Andre bat bezala zaintzen ez baduzu, ez zara polita izango. Neskatzen autoestimua kosmetikoen kontsumoa oinarritzen ari da. Bai, eta ondorioa da, zahartzarekiko antsietatea duten eta perfekzio fisikoan foku obsesiboa duten neska belaunaldi bat hasten ari garela. Adina horretan, etxeko lanengatik, jolastadetik edo lehen musuarengatik kezkatu beharko lukete. Ez dituzten zimurrekin mesez, haurtzaroaren galera bat da. Bai. Beldur handia ematen du. Azkenean galako influencerrak sintoma dira, baina gaixotasuna hiperkonexioa eta algoritmoa dira. Algoritmoak badaki ziurgabetasunak saltzen duela, eta neskei eduki hori ematen die. Ziurgabeago senti daitezen, gero ziurgabetasun hori konpontzen diren hori erostera joan daitezen. Bai, azkenean bukle bat da. Beraz, amaitzeko mezua eta Nerea Perez delaz erazen lekuko hartuz, gurasoak, mesedez, ezi pentsamentu kritikoan. Galdetu iezaiezue zergaitik nahi duten krema hori, zergaitik marka hori. Deskonektatu pizka bat, gogoratu haien balioa ez dagoela fizikoan, ez dagoela produktu garestietan, ez da TikTokera igotzen duten arropa jolean ere. Benetako idoloa erantzulea den pertsona da, balioak eta etika dituena, ez jarraitzaile gehien edo poltsa garestiena duena. Jare, eta ez hori bakarrik. Gaur egun influencer handiena edo eraginkorrena, batez ere sareetan, adimen artifiziala da. Bai, dura digabe. Azken 24 orduetan adimen artifizialeri buruzko eztabaida zientzia fikziotik laneko errealitatera igaro da, eta ez hain zuzen ere onerako. Olatz, Gorka, estudioa irakiten daukagu albisteak baitatuz estatuz, adimen artifiziala tresna izateari utzi eta ordezko bihurtu dala. Eta publizitatearen munduan izugarrizko oihartzuna izan duen eta alarma guztiak piztu dituen albistea, Coca-Cola multinazionala tartean duena da. Beraien kanpaina global berriak argia ikusi du eta arreta handia jarri. Iragarki oso osoa gidoitikaz eta arzurien irudietaraino testualki ia batek sortu du. Ez du inork esku hartu postprodukzioan. Olatz, Gorka, nola sentitzen zarete zuek jakitean publizitateko nostalgia bera ere algoritmo batek zerbitzatzen digula? Niri deskafeinatu eta azukrerik gabeko kafea jarri balidate bezala sentitzen naiz. Zaporerik gabe eta etzigarri. Jare, Gorka, publizitatea beti izan da arte bat, pertsona baten sormenaren atzean. Eta orain, makina bat daukagu esaten, jarri lelo itzaskor bat, irudi cool bat, eta saldu dezala asko. Genialtasunaren estandarizazioa da. Nik okerreko ikusten dute, Olatz, ia publizitatean ez da sormen kontua bakarrik, lanpostuen kontua ere bada. Lehen Coca-Colaren iragarki batean, 50 lagunek egiten zuten lan. Gidoilariak, diseinatzaile grafikoek, animatzaileek, 20 artekoak eberotzen zituenak ere bai. Orain, iarekin, prompter bakar bat eta ordenagailu bat, ari dira, ekipo oso bat ordezkatzen, eta hau, hasiera besterik ez da, eta gu, ikusentzunezko komunikazioa ikasten ari gara. Es para reflexionar. Era bat adoz, Gorka, eta dominio efektua dagoeneko iritzi da giza interakzioa funtsezkoa den leku batera.
ostalaritzara. Kate handi bateko jatetxeak zerbitzariak roboten edo handimen artifiziala bidezko eskaria sistemen truke ordezkatzen ari diren albisteak niri behintzat otxikarak ematen dizkit. Osea, zer gertatzen da tratuarekin, propinarekin edo honegin horrekin? Zerbitzari bezala, ia drama existentziala da. Zuk menu bat eskatzen duzu, erretilu robotiko batek ematen dizu, eta ezin zera kesatu kroketa hotza dagoenean. Niri ez dit balio aurpegi txarra jartzen ez didan ia batek aparteko aletxoa eskatzen dudanean, eta ez dakit egunan nola joan zaion kontatzen ez didanean, salseo soziala kentzen ari zaizkigu. Bai, kontaktua automatizatzea da hori. Eta ez hori bakarrik, gelditzen ari gara, gelditzen algara pentsatzen iak arte eta kultura mailan zer implikazio duen. Begira zer gertatzen ari den Txinan. Film osoa iak sortuta experimentatzen ari dira. Ez dute efektu berezi bat egin adimen artifizialarekin, ez pelikula osoa baizik. Bai. Azkarrik gorpusten den zientzia fikzioa da. Makina batek pelikula egiten badu, orduan nor da egilea? Makina, softwarearen jabea. Auskalo. Aberolatz, zu zinezalena izanik zer pentsatzen duzu, honetaz? Nik pentsatzen dut sorkuntzari gizatasuna kentzen ari garela. Artea giza arimaren isla da, gure miserien eta gure posen isla. Zer arima du algoritmo batek? Iak pelikula batekin negarera egingo didan eguna, krispetak bikoiztuta kobratu dizkidalako izango da. Eta bai, oso gai etiko eta legal potoloa da. Giza artisten lanak erabiltzen ari dira haien baimenik gabe, ia horiek, ez dakit, entrenatzeko? Eske segurani baietz. Bai. Baina, bueno, nire ustez arma erabiliz egindako lapurreta bat da, eta kode bitarra du. Artea azken barrikada da eta galtzen ari gara. Eta barrikadez ari bagara, ezin du alde batera utzi beti bigarren mailan garatzen den faktorea. Honen guztiaren karbono aztarna zer? Gorkak ingurumen gaia atera du, tira azaldu. Claro, eske jendeak ez daki, baina iak eredu industrial indartzu hauek entrenatzeak energia kantitate guztiz lizunak kontaminatzen ditu. 24/7 martxan dauden zerbitzariaz ari gara. Datu terabetak prozesatuz. Adimen artifizial modelo handi bat entrenatzeak balio bizitza osoan 5 auto sortzen duten. Kutsadura bera egin dezakeela uste da. 5 auto, Bai. Eske, irtenbide berdeak bilatzen ari gara eta aldi berean elektrizitate zurgailu bat den teknologia bat bultzatzen. Eske, hipokresia teknologiko erraldoia da. Ostras, ez nintzen horretaz konturatu. Hau da, influencer batek diseinatzaile grafiko batean 50 euro aurreztu ditzan, planeta berotzen ari gara. Bai, bueno, hor daukagu entzuleok efizientziaren eta komenientziaren promesarekin dator adimen artifiziala. Baina kaleratzez beteriko panorama usten digu, fotokopia usaina duen sormena, eta gorkaren hitzetan planeta ketuagoa. Orduan, argi geratzen zaigu, behintzat, mahai honetan, ia ez dala ongi etorria, ez? Baina badakizu ezer den ongi etorria? Musua. Baina ez musua... hau. Bilboko alde zaharrean, Santiago plazan bertan, badago gero eta ezagunagoa den leku bat. Musua. Izenak dioen bezala, musu bat bezalakoa da, baina goxoa. Musuan izoski, opilak eta gozokiak artizaueran egiten dituzte, eta hori nabarritzen da lehen momentutik. Cinnamon roll ospetsuak, gaietak, pastelak eta kafe ona aurki ditzakezue bertan. Giro lasaia eta atseginan. Lekua txikia da bai, baina oso polita. Eta aproposa Bilboko alde zaharretik bueltan bat ematen ari zarela atzeden atzeko, edo lagunekin momentu goxo bat partekatzeko. Bai. Beraz, zerbait goxoa nahi baduzue, musua aukera bikaina da. Produktu zaindua, zapore handia eta giro polita Bilbo erdian. Nire gogokoenak dira pistachozko rolak, gero oreosko zaporea daukana, gainera veganoa dela, eta gero gaietak. Ai, ama, gaietak. Frogatu behar dituzue, bai, Ezagutzen duzue lekua? A ber, musua, egia esan izenak berak tentatzen du, ez ditut gezurrik esaino. Baina zer da, taberna bat ala bihotza apurtzeko tokia. Espero taberna izatea. Bueno, ni entzuna nuen, baina pentsatzen nuen izozkiren da arrunta bat zela, eta ez
ikusten dut jendea zoratuta dagoela honekin. Pues ez da arrunta bat ez ere. Sartzen zaren momentutik, konturatzen zara dena artiza haueran egina dagoela. Ez da industriala, baina polita den horietakoak. Bai, hori nabaritzen da normalean. Usainak berak esaten dizu, hemen zerbait ona dator. Eta ze aurki daiteke bertan, ez nazazu utz egin horrela? Aiolatzen, ja Gozen esan naiz, dut. gorka. Baina, bueno, berriro errepikatzen dizut. Izoskiak, kopillak, gozokiak eta cinnamon roll ospetsuak noski. Gainera, kafe ona ere badute hori ez da beti erraza aurkitzen. Osea, kafe ona, gehi gauza gozoak, berdin, arrisku handia nire dietaren. Bai. Eta lekua nolakoa da? Handia, zaratatsua, ala estua. Ez didazue, entzuten. Txikia da, baina oso polita da, eta atsegina. Aproposa alde zaharrean buelta bat ematen ari zaren atzeden hartzeko, edo lagunekin momentu koxo bat partekatzeko. Gainera, edornork joan daiteke, bakizu zergatik? Produktu veganoak eta gluten free dituztelako. Nola barkat. Gluten free. Veganoa eta ona. Hori entzutea gaur egun bastante arraroa da. Bai. Arraroa, baina, bueno, galletak, eski galletak, bueno, galletak beste mailakoak dira, benetan esaten dizuet. Frogatu behar dituzue, ekarri ditut. Benetan? Baina uste dut, kotxean utzi dituala. Jolin. Bueno, frogatuko ditugu. Bueno, ikusten dut hemen ez dagoela gomendio hutsa presio soziala bainik. Niri orain FOMOa sartu zait. Urrengo egun batean ez dakit igual alde zaharrera joan behar gara eta ikerketa linguistiko gastronomikoa egin beharko du, Joan behar gara alde zaharrera, jatera argi dago, baina beste gauzak egitea. Ezagutzen duzu adibidez Barrenkale kalea? Bai. Ni ara joaten naz pestara eta pixkat, nola eskribatzen dut? Fauna bat, bezalakoa, gauak dira pixka... Oso famatuak dira Bilboko gauak, bai. Bai. Baina, labur bilduz, musuarekin jarraitzen, leku bikaina da, produktu zaindua, zapore handia, eta giro polita Bilbo bertan, polita... eta kaloria batzuk, baina merezi dutenak. Elkarrizketa gozatu dugu, ez? Hemen dauz barre egiten, baina amaiera heldu da. Oso gustura egon naiz zuekin, espero dut zuek ere. Bai, oso. Bai. Eskerrik asko entzule guztiei, entzutegatik. Bai. Ama, musu bat. Entzun ditugu ja musu bat urrengoi... olatzen amarentzako nire parte zue bai. Urrengoak sartzeko gokin ditugu. Utziko diegu haiei testigua irratsaioarekin jarraitzeko eta hori entzulei eskerrik asko entzuteagatik, pesarkada telematiko bat bidatzen dizuegu. Agur, goiz bonita izan. Aio! Agur! Arropak erantzi musurik musu Biuzik gaudela gaztatu nazazu Zura otiki esidoazen garrasien jabean hauzu
Hola. Bale, guai. Sortzien galtzen benitzela, hortan bihurtua, mendetan da mendetan, singistetu du guztia. Albistegi interesgarri eta eguneratu honen ostean, kulturan arloan murgiltzeko txalna heldu da. Horretarako, gaurko kultura talean, azken hilabetean Euskal Herrian izan diren eta izango diren ekitaldi kulturari buruz hitz egingo dugu. Lehenik eta behin, gure buruak aurkeztuko ditugu, ezta? Bai. Kaixo, gu Uxue, Nora, Inge eta Manes gara, eta mila esker gure gaurko saio kultura heltzuten ari zareten guztioi. Bueno, guain pixka Durangoko azokan ingurun itzengo dugu. Bueno, aurten Durangoko azokan une berezi bat eginda munduan gertatzen ari den indarkeri egoerak salatzeko. Genozidoaren aurkako geldialdi simboliko baten bidez. Ekimen horren helburua izan da kulturak ere jarrera hartu behar duela gogoraztea. Eta azoka bezalako gune jendetsu batean elkartasuna eta kontzientzia piztea. Isilune horrek erakutsi du kultura ez dela neutrala eta gizarteko arazoekin lotura zuzena duela. Ze iritzi duzuen honen arira? Bai, egia da hori, ez? Azkenean nik uste kontzientzia egiteko jende artean isiltasun hori egokia dela. Izan ere Durangoko azokak jende ugari mugitzen du, ezta? Bai, ados. Hori da. Bueno, guain gaiekin pixka egiteko aurten Durangoko azokara bertaratzen diren bisitari gehienak 10-9 gutxi gora bera liburu edo disko bat erosten dute. Datu honek agerian uzten du azokak duen garrantzia euskal kulturaren sustapenean. Ez baita soilik paseatzeko edo begiratzeko lekua, baizik eta sortzaileen lana babesteko espazio aktiboa. Erosketen bidez, irakurleek eta entzuleek euskal sortzaileen lanari balioa ematen diote. Euskal Herrian, Euskaraz elkarteak Durangoko azokan Euskara hizkuntza nazional gisa aitortu izan dadin aldarrikapena egin du. Aldarri horrek azpimarratzen du Euskarak Euskal Herrian duen tokia eta garrantzia, bai kulturan, bai eguneroko bizitzan. Azokaren testu inguruan, hizkuntzaren defentsak indar berezia hartzen du, Euskara baita bertan sortzen eta kontsumitzen den kulturaren oinarria. Durangoko azokaren bihotzan liburuak eta diskoak daude. Urtero, ehunka nobedade aurkezten direlarik. Argitaletxeek, idazleek, musikariek eta sortzaileek beren lanak zuzenen aurkezteko aukera izaten dute. Eta horrek, harreman estua sortzen du sortzaileen eta publikoen artean. Horregaitik, liburuak eta diskoak ez dira produktu hutsak, baizik eta euskal kulturaren transmisio tresnak nagusiak. Aurten, liburu nabarmenduak Big Bang gorriak izan da, eguna azteko olerkia, odol kantaria, txirriki txartela egidazu, amerikanuak eta trabajo sucio. Zuek liburuen inguruan ze iritzi daukazue? Ba, egia esan, ez naiz oso liburuzalea, baina aukera itzara
iruditzen zait idazle hauei aukera bat ematea Durangoko azoka bezalako proiektu handi batean parte hartza. Bueno, eta diskoak berriz, Kaleko Urdangak, Estruitzai, Neomak, Mirua, Merina Gris, Piscis vs. Nomos, Ene Kantak eta nola ez, Pirritx Porrotx eta Marimototx. Geure iritzi desberdinak azaldu eta usuek bere esperientza kontatuko digu Durangoko azokan. Bertara joaten diren artisten esperientzia berria izateko usuei gartua zentzu okerra taldeko gitarristekin hitz egingo dugu. Ea zerra saltzen digun. Zer moduzko esperientzia da zuentzako talde bezala bertara joateko aukera izatea? Gixasan da nire ustez oso esperientzia aberazgarrixa da talde barrixa dauzen einean, ez? Azkenean gure lehenengo urtia izan da, aurtengo udanetara du gure lehenengo diskoa, eta gixasan da bertara fatiak, bertan jente barrixakin trataikiak, asko aberazketan da grupua, ez? Bakarrik salmentetan, baizik eta ja tratuan eta guk bertan saldu du bai disko barri horreik eta baita kamiseta zein poltza ezberdinak, eta gisa bai bizitarixen eta beste taldian tratua gurekiko oso gertukoa izan dela. Eta salmentei da antolaketei buruz pozik altzau eta horten indako salmentakin? Gisa esan da, gu oso espektatiba bajoakin faginen, izan bertan oso talde handixak eta ezaguna geukan inguruan, eta pentsaien gehen, gu igual ez ginela hain destakabliak ez, baina gisa jentia pasaen zala, interesain zala gaixan, eta gisa salmentak ondo fandiala. Eta etorkizunari begira, datorren urtean berriro parte hartzeko asma duzue? Gisa da momentuz ez daku inolako asmorik, ez dakigu zeingun, así que ikusten fango gara, ikuste eta ber aukeria dakun, ez dakun, edo zer. Bale, mila eskerri zue. Zueri. Barrua bete zaigu hemengo grina arna. Beste ekitaldi bati dagokionez, Gora 2025ko festivalak pasaden astean amaiera izan zuen. Urtero egiten den ekitaldia da, eta urtengo hau bereziagoa izan da. 5. urteurrena bete izan du eta hilabete baino luzeagoa izan den ekitaldi bat izan da, Nafarroan antolatuta. Euskararen Nafar Institutoak, Euskara Bida bezala ezagutua, Nafarro osoan zehar Euskarako jarduerak eskaini dituen kultura eskaintzan hitz antolatu du, azaroaren 7tik abenduaren 14 arte. Abenduan 3ak Euskararen nazioarteko eguna eta Nafarroaren eguna barne hartu ditu festival honek. Hala nola, Gora festak departamentu hauen lehentasuna kontuan izanik erantzun bat eman die. Nafarroan zehar eskaini baitira euskarazko kalitatezko kultur edukiak. 75 herritara eraman ohi dira ikuskizunak. Nafarroako udalerrien ia laurden batera eta Nafarroako eskualde guztietara zabaldu baitira. Batik bat euskarazko jarduerarik antolatzen ohi ez den herrietan oinarritu dira, eta bereziki Nafarroako hegoaldean nahi izan da kultur zikloa zabaldu, euskararen presentzia mugatuagoa baita. Bertako biztanlentzako eta euskal hiztun familia eta horrentzako eskubide eta behar bezala kontsideratzen baitira ekitaldi hauek, landa eremuetan euskararen sustapena bermatua izateko. Kultur ziklo honetan, Nafarroako gobernuak erraztu dituen datuen arabera, 61.000 euroko inbertsioa egin da, eta euskarazko 65 emanaldi prestatu dira. Horien artean, haurrentzako ipuin kontaketak eta ipuin musikalak, musika festak hauentzako, familia festak hauentzako antzerkiak, eskulangintza eta magia tailerrak, eta besteak beste gaztentzako antzerkiak eskaini izan dira. Ikuskizun eta jarduera guzti hauek doainik eskaini izan dira. Euskararen presentzia mugatu den gunetan euskararen sustapena bultzatzeko ekitaldiak oso aproposak dira. Baina uste duzu ekitaldi motz hauekin euskararen presentzia bermatzen denerik? Azken finean, modu batera edo bestera bermatu dezake ez,
euskararen egoera bultzatzeko laguntzen du eta jendeak kontzientzia hori hartzeko euskara galtzen ari dela eta benetan mugitu egin behar garela, ez modu batera edo bestera. Bai, ni ados nago. Izan ere horrelako jarduera txikitatik hasi behar da euskara handitzen eta mugatuta den lekuetan eginik gehiago kontzientzia zabaltzeko, ez? Nik uste dut gainera, bai horrelako jarduerekin eta baita badibidez bertsoekin eta horrela ere, azkenean jendeak kulturari beste garrantzia bat ematen diola eta gehien bat euskal kulturari berezia dela. Baina, horretarako usuek azalduko dugu, ez da? Aste buru honetan ospatuko den bertsolari txapelketako finala, ez? Bai, aurreko bi ekitaldi hauek jadanik pasatu dira, baina azken asteotan bertso mundua ere pilpilean ari da. Txapelketen saio batean murgilduta. Nafarroako finala igaro zein jada eta bertsozaletasunak ez du atsedenik hartzen. Asteburu honetan Bizkaiari helduko zaio txapelketen egutegiko hurrengo mugarri handia. Izan ere, larun batean jokatuko da Bizkaiko bertsolari txapelketako finala, urteko egun garrantzitsuenetako bat bertsosaleentzat. Arratsaldeko 5:00 aurrera Bilboko kasillan izango da, eta han elkartuko dira emozioa, tentsioa eta nola ez bertsoa. 8 izango dira Oltzara igoko diren finalistak, hauek Aitor Bizkarra, Aitor Etxeberria Zarraga, Gorka Pagun Navarra, Jon Euria, Oiana Bartra, Onintza Enbeita, Txaber Altube eta Xabat Gaiete Beitia izango dira. Zerrenda horrek berak erakusten du aurtengo txapelketaren aberaztasuna. Ibilbide luzeko bertsolari ezagunak, azken urteetan sendotu diren ahotsak eta nola ez, belaunaldi berrien presentzia. Estilo eta izaera desberdinetako bertsolariak, baina guztiak helburu berarekin, Bizkaiko txapela eskuratzea. Bertsolariez gain ezinbestekoa da saioa aurrera eramango duen taldea ere aipatzea, gai jartzaile lanetan Idoia Ansorandia eta Igor Mennika ariko dira, finalari erritmoa eta norabidea jarriz, eta epaimaiaren ardura Ainhoa Arregi, Ander Arrien, Garazi Mendoza, Jurgi Fuentes, Marta Ortiz, Mirari Azula eta Miriam Juaristiren esko egongo da. Haiek izango dira bertsoaldiak baloratu eta puntuazioak emango dutenak. Idazkari lanetan berriz, Itziar Basterretxea eta Itxaro Juariste ariko dira, saioaren jarrepena eta antolaketa bermatuz. Atzera begiratuta gogora ekarri behar da Bizkaiko bertsolari txapelketa iraiaren 28an abiatu zela, ordutikona Bizkaia osoko hainbat herritan jokatu dira saioak, bertsoa plaza desberdinetara eramanez. Lehen fasean 5 saio izan ziren, Urdulizean jokatutako lehen saioan Aitor Bizkarrak lortu zuen garaipena, ondoren Lekeition Txaber Altube nagusitu zen, Mungiako saioa Unai Mendiburuk irabazi zuen eta azken 2 saioetan Irune Basagoitik eskuratu zuen garaipena Galdakaon eta Ibai Amilategik Getxokoa. Lehen fase horrek argi utzi zuen txapelketa oso irekia zela eta hainbat bertsolari maila honean iritsi zirela final aurrekoetara. Final aurrekoa gainera buelta bitan jokatu dira eta horrek erregularitatea eta sendotasuna saritu ditu. Lehen bueltan Aitor Bizkarrak eta Aitor Etxeberria Zarragak eta Xabat Gaiete Beitiak lortu zuten garaipena, eta bigarrenean berriz Aitor Bizkarra eta Txaber Altube nagusitu ziren. Finala egun bakarrean jokatzen da eta hor edozeinek izan dezake distira egiteko aukera, eta hauek izango dira bete beharreko ariketak. Lehen atalean, 3 bertso osatu beharko dituzte ofiziotan 8ko nagusian, jarraian 3 bertso ofiziotan 8ko txikian, horren ostean bakarkako lana izango da puntua emanda 3 bertso 8ko txikian osatzea, ondoren 3 bertso ofiziotan 10ko txikian eta azkenik bakarka gaia emanda 3 bertso doinu eta neurri librean. Bigarren atalean berriz, 4 bertso ofiziotan 8ko txikian, 3 bertso ofiziotan 6 puntuko laburrean, eta ganbarako lana gai emanda 3 bertso doinu eta neurri librean burutu beharko dituzte. Irabazlean horri izango den ikusteko zein gauden bitartean, finalaren beste une berezi bat ere badago gogoan, txapela jazteko momentua. Arantxa plaza jarriko dio Bizkaiko txapela txapeldun berriari. Beraz, bertsozaleek badute itzurdu garrantzitsu bat larun bat honetan, arratzaldeko 5:00 aurrera Bilboko kasillan. Nafarroako finalaren ondoren goten testu inguruan Bizkaiak hartuko du lekukoa eta bertsoak beste behin ere erakutsiko du zergaitik den
gure kulturaren adierazpideen bizi eta indartsuenetako bat. Ikusiko dugu nork eramango duen txapela. Finaleko sarrerak www.bertsosarrerak.eu atarian egongo dira eskugai. Zapatuan, sarrerari geratuko balitz, txarteldegia zabalduko da arratsaldeko 3 tardietan, beraz, animatu larun batean kasiera. Azken Bizkaiko bertsolari txapelketan 2023an burutu zen, eta Nerea Ibarzabal izan zen txapeldun. Beraz, honi amaiera emateko, guazen txapeldunaren agurra entzutera. Arrua bete zaigu hemengo grina arnastean, hau galdaiteke euskara hezkuntzan ez irakastean. Bihotza gazan astean, hil nahiko duten gaztean, kartzelak lepota denok preso, merkatu askean. Badirudi kontrastean, argizpi bat desastrean, dena izozten dela baten bat, kantuan astean. Badirudi kontrastean, argizpi bat desastrean, dena izozten dela herri bat, kantuan astean. Nerea Ibarzabal lehengo urteko txapeldunaren bertso zoragarri hau entzun ondoren, hurrengo larun batean abenduaren 27an datorren ekitaldi bati buruz hitz egingo dugu. Pizkundea ospatuko da Bilbao Arena Miribilan, esan bezala hurrengo larun batean abenduaren 27an. Aurten ospatuko da lehenengo urtez ekitaldi hau eta honen helburu nagusia euskaltzaleon indar eta batazuranen erakustaldi bat egitea da. Horretarako hainbat hitzarte egingo dira, ikuskizunez eta kulturgileen aurkezpenez gain. Bertan egongo dira besteak beste Itziar Ituino, Anari, Gorka Urbizu, Sustrai Kolina edota Ramon Agirre. Herri txiki baten sortu nintzen, bada agurtzen dut orain, ezin bada ez dugu eginen, baina geuk esan da. Antolatzaileek aipatu duten moduan, euskarak eta euskalistun komunitateak bizi dugun larrialdi linguistikoaren aurrean zain gelditu baino ekimen eta ilusio berrituak sortu behar ditugu. Etsipenean jauzi beharrean, euskaraz bizi nahi dugula adierazi, elkarrekin arnasa hartu eta euskarari etorkizuna emateko prest gaudela erakusteko. Beraz, honen aurrean hainbat iritzi ezberdin egon daitezke, baina zuek zer iritzi duzue? Ongi iruditzen zaizue euskara bultzatzeko horrelako ekitaldiak egitea? Bai, niri iruditzen zait beharrezkoa dela euskal gizartean kontzientzia bat sorraraztea, euskararen erabilerari dagokion datuen arabera, datuak hor daude eta kezkagarriak izan daitezke eta ekitaldi hauen bidez kontzientzia bat sorrarazi daiteke eta onuragarri izan daiteke ere bai gure gizartean. Bai, nire iritziz baita ere gerota garrantzia handiak edo alako ekitaldiek sortzen jutie, gehien bat euskeri aurra bultzatzeko da gure hizkuntziek gerota indar gehi eukitzeko, bai gaztietan da bai helduetan, azkenin euskeri bultzatzez balin badeu galduingo alako, eta nik uste tolako ekitaldiek osatzik da sortzik garrantzia handiko gauza badala, da gehien bat gaur egungo gaztiek bultzatzi euskeraz hitzeitea, euskera sortzea, euskaldun hizkuntza hori ez galtzeko. Bai, ni ere ados nago bi hauekin, izan ere lehen aipatu dudan bezala oso garrantzitsua iruditzen zait euskaldunon kontzientzia zabaltzea, euskararekiko, izan ere datuak hor daude Manexek aipatu duen bezala, eta horiek aldatzeko zerbait egin beharra dago, eta ezinbestekoak dira horrelako ekitaldiak. Bestalde, ekitaldi honekin mezua eta adierazi nahi da Euskal Herri guztiarentzat. Izan ere, euskara bezalako hizkuntza minorizatu bat guztion ardura dela argitu nahi da. Askotan jendearen partetik kexa asko entzuten ditugu, euskararen erabilera gutxitzen ari dela. Baina gero ez dugu ezer egiten hori aldatzeko. Zuek ados zaudete honekin edo ez duzu ikusten arazo hau dagoela gaur egun? Hala da, kexatzeko
ohitura handi bat dugu, baina egia esan gutxiengo bat da euskararen egoeraren aurrean ekintzaren bat egiten dutenak. Gazteon artean dugun erabilera kasu askotan mugatua baita, baina kontuan izan behar dugu jasotzen dugun influentziaren zati handi bat gazteleraz dela. Bakarrik ikusi behar da telebista eta sare sozialen edukian mainstreamean ze hizkuntzatan erakusten diren eduki hauek eta hortan fijatu behar gara arazo hortaz jabetzeko. Nik uste baita ere hor die arazoa handi hau gehien bat hirietatik datorrela, adibidez ingedanik azpeitiarra da askoiterrak izen da, nik uste gure herrien arnazgune sendo bat bezala da hola ikusita, eta guk adibidez gure ingurun da gure egunerokotasunin sortze degun dana euskeraz da, eta adibidez bai gaudela kontura eta igual hirietako jendiek bai dakela ohitura handi bat gaztelerez hitz egiten, eta gure ustez igual pixkat horrek gaztien ingurun ekartzi lehizke arazo ezberdinek, gehiago bultzatzie gazteleria ez euskeria, eta gaur egun gehien bat nahi dugu bultzau gaztiek euskera sortzea, euskal musikia hitzea, euskal kirolak, euskerik azkenin baita ere azkelako sortze dituen gauza eharrazkuk aprobetxatzi lehizkeunak bai, eta zarrake bai, etxietan euskeraz bultzatzie, behaien egunerokotasunin euskeri aurra bultzatzie, euskeraz hitz egitie garrantzia handia dakelako gure iritziz, eta hirietako jendira baita ere, naiz da zaie izen, igual euskalki bat hitz egitie, euskara batua nitzein berbalin bere, euskara batua bintzeta aurra bultzatzie, eta pixka torren inguruen baita ere. Bai, ez, ni ere oinatiarra naiz eta arnazgune batean bizi naiz, beraz arronago horretaz, baina egia da gazteen artean geroz eta gehiago nabarmentzen dela gaztelera, ez? Izan ere kontsumitzen duten guztia gazteleraz dago, gehiengoa behintzat, eta horrek influentzia handi bat izaten du gazte hongan. Pena handia ematen dit horrelako egoera baten bizi izanak, izan ere euskarak jasan duen zapalkuntza guztiagatik historian zehar, gaur egun aukera dugu euskaraz aritzeko eta ez dugu egiten, beraz oso tristea dela iruditzen zait. Askotan ordea, naizta gazteoi botatzen digute errua askotan ez, bai sare sozialetan kontsumitzen duguna etiketa horrela, baina gero askotan gu izaten gara baita euskara edo gure hizkuntza bultzatzen dugunok, ezta? Azken finean, naizta gian gazteok kontsumitzen duguna dena gazteleraz izan, guri botatzea erru guztia ere ez dakitzen baterainoko zentzuzkoa den, hein horretan, azkenean guk bultzatzen dugulako gehien bate euskara, ezta? Edo euskal kultura. Ez dakit zer iruditzen zaizuen. Euskal gizartearen ardura da gehien bat, ez da gazteongan ardura guztia ipini behar, azaldu egun bezala, sare sozialetanko edukiak eta influentziak lehen aipatu den bezala, gehienak gazteleraz dira, baina horrek ez du esan nahi guk euskeraz jardun behar dugunik eta sustatu behar dugunik, baina ez da gazteengan garrantzi gehiago eman, da euskal gizarte osoak duen ardura bat baita. Nik ere ez dut adin kontua denik uste, izan ere kontzientzian dagoela oinarria uste dut, aurretik aipatu da bezala sarritan da. Izan ere, gazteoi kontzientzia zabaltzen digute txikitatik, baina ez dugu hein handi batean euskeraz, ez gara euskaraz mintzatzen, ez? Zerbaitengatik izango da, ez dakit influentziak izango diren, kontsumitzen ditugunak edo zein den arrazoia, baina horri aurre egiteko unea badela uste dut eta zerbait egin beharra dago. Nik uste eta azken finien, arazo larri baten aurrin gaudela, gehien bat, geure inguruko jende asko gazteleri gehiago bultzatzeulako, eta, zuen iritziz, euskal sortzaien inguruen behaiek sortzeako ordun, ze iritzi ezberdin iritzi zazue partekatze bela, mundun aurrien gehien bat, behaiek sortzeituen gauza horiek erakargarriek izeteko, hori bultzau izeteko? Nik sortzaile moduan hitz egin da, beti saiatu izan gara
sortzen duguna euskeraz izaten. Izan ere, lehen aipatu dudan bezala diska berria atera berri dugu, eta bertan kanta denak euskeraz dira. Kontzertuetan guztia euskeraz egiten dugu, eta badaude kantuak gazteleraz kantatzen ditugunak, baina beti ere limite bat jartzen saiatzen gara kontzertuan nabarmena euskara izateko, eta ahalik eta gutxien kantatzeko gazteleraz, ez? Nik uste hori gure taldean behintzat kontzientzia hartuta dugula, eta talde askotan horrela dela uste dut, baina egia da gure generoaren barruan euskeraz diren arren gehienak badaudela beste genero batzuk oraindik euskeraz ez direnak irten edo ez direnak horren nabarmenak, ezta? Nik uste denok nahiko iritzi berdina partekatzen dugula azkenean, bai gazteok eta bai guztiok behar duguna euskal kontzientzia hori izatea dela, ez? Baina, aukera baduzu denoi gomendatuko nizueke ekitali honetara joatea, ez? Esan dudan bezala, azkenean euskara bultzatzeko eta gure hizkuntza hau bultzatzeko sekulako aukera delako. Eta sarrerak lortu nahi badituzue, pizkundea.eus webgunean sartzea, eta bertan 10 eurotan zoilik bertara joan, eta hainbat iztunen eta hainbat ekitaldi ikusteko aukera izango duzue. Eta, agurtzen joateko, aipatutako guzti hau eta gero, orain, kulturaren atalarekin jarraituz, zinema bezalako gai batekin jarraitzea, sekulakoa da, ezta? Plazer handi bat izan da guretzako saio hau zuekin partekatu ahal izatea, eta espero dugu ideia interesgarriak atera izatea gure saio honetatik. Besterik gabe, mila esker pantailatzen zaudeten guztioi eta hurrengora arte. Etxetik ihes egiteko kalea zeharkatzea, mutiko batek bakarrik
Nada. Jarri gure musika. Escala tu negocio, desde el lanzamiento hasta... Pero cámbialo. Eta saio honi hasiera bat emateko galdera bat egingo dizuet. Zer da euskal zinema zuretzako, Garazi? Argi dago gai honek eztabaida asko pizten dituela euskal herritarren artean. Batzuentzat euskal kultura gertzea nahikoa da pelikula bat euskalduna dela esateko. Hala ere, nik uste dut oso garrantzitsua dela euskal pelikula baten zuzendaria eta guzti horren atzean daudenak euskaldunak izatea. Azken finean, euskaldunak dakigu eguneko egunean zer den Euskal Herrian eta zer jasan dugun historia guztian zehar. Bai, arrazoi duzu, baina badaude euskal kultura edo eta historiari buruz hitz egiten duten filmak. Baita zuzendari eta aktore euskaldunak dituztenak, baina pelikulak ez dira euskaraz. Hemen beste debate bat sortzen da. Euskal filma izateko euskaraz izan behar da? Nire ustez, euskaraz diren filmak euskaldunak dira, baina euskaraz ez direnak ez dira guztiz euskaldunak. Lehen esan bezala, euskal zuzendariak izateak pelikulak sortzen dituztenak oso garrantzitsua da. Baina uste dut kontzeptu asko kontuan izan behar diela euskal zinema definitzeko. Euskaraz izatea, euskaldun zuzendaria izatea eta euskal kultura edo eta euskal herriataz hitz egitea. Bani ez dago guztiz ados. Euskal zinema egiteko ez gara hain zorotzak izan behar. Euskal zuzendariak ez direnak eta euskal zinema egiten dutenak daude. Eta honen pelikulak euskaldunak izan daitezke ere. Beste aldetik uste dut euskaldunak diren pelikulak eta euskaraz dauden pelikulak daudela, eta baita biak batera ere. Eta guztiak euskaldunak direla uste dut. Batzuk bestea baino gehiago, baino euskaldunak dira. Ulertzen dut esan nahi duzuna, baino Euskal Herriaren inguruan hitz egiten duen pelikula baten zuzendaria euskaldunaz bada, beste ikuspuntu batetik azaltzen duela historia pentsatzen dut. Hau da, ez da sentimendu edo erakargarritasun berdina euskaldunen artean. Ez da berdin kontatzen historia. Hala ere ez dut nahi euskal zinea politizatu, baina politika sartzen den momentutik pelikula batean, sentitzen dut askotan, ez guztitan, baina gertakari ez dagoela bi ahotsetatik kontauta. Historiaren alde bat bakarrik agertzen dela iruditzen zait, eta horrek euskaldunoi gure historia kontatzeko aukera kentzen digu bide batez. Gai honek izugarrizko eztabaida sortu izan du beti, eta sortuko du. Eta honelako gaiak dira Gabonetako mahaian zer esan ematen dutenak. Gainera badaude baliabide batzuk euskal zinema bultzatzen dutenak. Eta horietako bat eta agian garrantzitsuena Donostiako zinemaldia da. Eider, kontatuko diguzu pixka bat honen inguruan? Bai, Donostiako nazioarteko zinemaldia Euskal Herrian dagoen zinema jaialdirik garrantzitsuena da. Eta nazioarteko zinema ekoizleen elkarteen federazioa erakundearen A kategoriarako jaialdiaren artean dago. Munduko zinema jaialdirik garrantzitsuenetako bat dela adierazten duena. Jaialdiaren helburu nagusia zinema berri aurkeztea eta sustatzea da. Zinemaldiaren 73. edizioa 2025ean izan da irailaren 19-tik 27ra ospatu dena Donostian. Euskarazko zinemak presentzia nabarmena du zinemaldian, batez ere Zinemira sailean eta Iriza sailearen bidez. Zinemira sailea urte honetan 2025ean Telmo Esnal eta Asier Altuna jaso dute. Telmo Esnalek zinema zuzendaria eta gidogilea da, zarrozarra. Eta Asier Altunak aldiz Bergarakoa, zuzendari eta gidogile gisa. Aupa Etxebeste largometrajea egin zuten batera eta Zinemira saria irabaztearren goietan ere egon ziren nominatuak. Euskal zinema sustatzen duten bi zuzendari, ezta? Bai, ikaragarriak dira esan. Pues bai. Eta ere, badaude euskarazko zinemak nazioarteko aitorpena lortu duten hainbat pelikula eta aktore. Azken urtetan hainbat pelikula eta aktore nabarmendu dira, batzuta ditzen dugu orduan. Pelikulekin hasiera bat emateko 2014 urtean Loreak. Jon Garaño eta Jose Mari Goenagak zuzendua, Espainiaren izenean Oskar sarietako aurre hautatua izan zena. 2017 urtean Handia, hau baki guztien dan, ezta? Aitor Arregi eta Jon Garañok zuzendua. 10 Goya sari irabazi zituen, sinestezina, ezta? 2017an urte berdinean Errementari,
Paul Urquijo Alijok zuzendua. Euskal mitologia oinarri duen fantasi generoko filma. 2020 urtean, Ane. David Pérez Sainudok zuzendua. Goya sarietan hainbat izendapen eta sari lortu zituen. Eta bukatzeko 2020 urtean, Akelarri. Pablo Agüerok zuzendua. Goya sarietan 5 sari irabazi zituela. Euskal Herriko aktore askok euskarazko eta erderazko ekoizpenetan lan egiten dituztenak ospe handia lortu dute. Adibidez, Marta Etura, Goya sari irabazlea izan dena, aktore honena bezala, Karra Elejaldes, Goya sari ugari irabazi dituela, Nerea Garmendia, telebistan eta zineman ezaguna dela, Aitziber Garmendia, Euskal Herriko antzerki eta zinema sarietan saritua, eta Kepa Errasti, Euskal aktoreen batasunaren besarkada saria irabazlea dena. Zinemalditaz aparte, porque sarietaz ez egin dezakegu baita ere. Kontatuko dugu zerbait zirene? Bai, aurreko asteburuan Madrilen Forke sariak ospatu ziren. Jose Maria Forke sariak 1986an sortu zituen ekoizleen eskubideen kudeaketa elkarteak. Eta sarien izena jarri zioten Jose Maria Forke ekoizle eta zuzendari ospetsuaren omenez. Helburua Espainiako zinemaren bikaintasuna aitortzea izan da. Eta film luzeak, laburrak, dokumentalak eta telesailak nabarmendu eta saritzea. Hasiera batean sariak zineman zentratzen ziren, baina denborarekin telesail fikziozkoak eta hezkuntza boliak dituzten filmak ere barneratu dituzte. Eta nazioarteko ekoizpenak eta Latinoamerikakoak ere gero eta gehiago nabarmentzen dira. Sari hauek oso garrantzitsuak dira, Goya sarietako abiapuntu moduan ikusten baitira. Eta askotan Forke sarietako irabazleak Goya sarietan ere sarituak izaten dira. Aurtengoan Euskal Zinema protagonista izan da, batez ere Maspalomas eta Los Domingos filmekin. Bi hauek gazteleraz izan arren, Euskal filmak kontsideratzen dira. Maspalomas, Jose Mari Goenaga eta Aitor Arregi zuzendariek egindako lana da. Filmean, 76 urteko Vicentek bikotekidearekin hautsi ondoren, Maspalomasen darama gustuko bizitza. Bere egunerokotasuna eguzkitan etzanda pasatzen du, parrandan eta plazeraren bila. Ustekabeko istripu batek Donostiara itzuli eta urte batzuk lehenago abandonatu zuen alabarekin topo egitera behartuko du. Vicentek egoitza batean bizi beharko du, eta han armairura itzultzea eta bere buruaren zati bat eskutatzera behartuko dute. Kasu honetan, esan daiteke euskal film bat dela, zati bat Donostian kokatuta dagoelako, eta euskal zuzendariak eta aktoreak daudelako. Baina euskaraz ez denez eta euskal kultura aipatzen ez duenez, batzuek ez dute euskal filmtzat hartzen. Hau da dagoen eztabaida. Hemen Maspalomasen laburpena. Hábleme de usted, Vicente. ¿De mí? ¿Qué es lo que quiere saber? ¿Qué es lo que le gusta hacer en su día a día? No lo sé. ¿Tomar el sol? ¿No tiene aficiones? Llevaba años viviendo en Canarias. Eres de ritmo lento. Tú dame a un tío bueno de 40 años a ver si soy de ritmo lento. ¿Hay algo más que debamos saber? Buenos días. Buenos días, Amaya. Guapa, ¿eh? ¿Estás enfadado? Ponte ahí, Vicente. Tienes todo el derecho a estar enfadado. Estás pasando un duelo. No entiendo por qué te hiciste cargo de mí. Porque eres mi padre. Después de 25 años sin relación, ¿tu padre? Papá. Colabora un poco. Bueno, Vicente, ¿hay algo que eches de menos? Papá, ¿nadie en la residencia lo sabe? ¿Para qué? Es una parte importante de ti, ¿no? Tú no te metas. Pusiste nuestra vida patas arriba. Siempre con miedo de hablar sobre todo esto. Yo no soy tu enemigo. Ánimo, Vicente. Nerea, no me he portado bien contigo.
Date la vuelta, hombre. Que no quiero. Que te da vergüenza enseñar el pitilín. Hoy estás pesado, ¿eh? Film honek Forke sarietan sari bat lortu du. Gizonezko interpretazio onena, Jose Ramon Soroizek. Los Domingos Alauda Ruiz de Azua zuzendariak eginiko film dramatikoa da. Film honek Ainararen historia kontatzen du. 17 urteko gazte idealista eta bikaina. Unibertsitateko zein karrera ikasiko duen erabaki behar duena. Edo behintzat hori espero zuen familiak. Hala ere gazteak dio jainkoarengatik gero eta hurbilago sentitzen dela, eta klausurako monjeen bizitza besarkatzeko asmoa duela. Albisteak ustekabean harrapatzen du familia osoa, amildegi bat eta suzko froga bat eraginez denentzat. Film honek Donostiako nazioarteko zinemaldian urrezko maskorra lortu zuen, urteko sari garrantzitsuenetaikoa. Esan daiteke euskal film bat dela, Bilbo eta Getxon kokatuta dagoelako, eta zuzendaria eta aktoreak euskaldunak direlako. Baina aditu batzuen iritziz, euskal filma ez da. Ez dituelako euskal gaiak jorratzen, eta gainera ez delako euskaraz. Hemen laburpena. Eso es serio, ¿eh? Lo de la vocación. No entiendo ese empeño tuyo en encerrarte allí con 4 viejas. ¿Tú le has animado a que vaya a la universidad? ¿Le has explicado por qué te parece una locura que se encierre en un convento? Son monjas de clausura, ¿eh? Había pensado, si Ainara sabe que puede contarme lo que sea. Lo sabes, ¿verdad? ¿Por qué no la llevas al psicólogo? No está loca. Pero algo le pasa. Pero vos no ves que atacándola así solamente vas a conseguir alejarla más de lo que ya está. La fe es un regalo de Dios. ¿Se tiene o no se tiene? Es verdad que el amor es un sentimiento poderoso, pero tú tienes que experimentar muchísimas cosas. Tienes 17 años, Ainara. No, lo que tenemos que intentar es pues, generar espacios donde tenga otros puntos de vista. Te estás riendo de mí. ¿Y tus queridas monjas también te estás riendo? ¡Contesta! Tú sigue prestando la atención. Igual ese es el problema, ¿eh? Demasiada atención. Déjala respirar. No le insistimos. Le hacemos la maleta y se la ponemos ahí dentro. Si te vas, te voy a echar tanto de menos. Es una vocación religiosa. No se le va a pasar porque le ofrezcas un plan mejor. ¿Cómo se le va a pasar? Bueno, pues no lo sé, Maite. ¿Cómo se le va a pasar? No tengo ni idea. Los Domingos filmak ere bi sari lortu ditu, fikziozko film luze onena eta emakumezko interpretaziorik onena. Patricia López Arnaiz Gasteiztarrak lortu duena. Ez da kasualitatea izan film hauek sarituak izatea. Aurreko urteetan ere sari hauetan izugarrizko presentzia izan zuten euskal filmek, Handia edota Irati bezalako lanekin. Forke sariekin jarraituz, Eloi de la Iglesia adicto al cine, Gaizka Urresti Euskal Herriko zuzendariarena, dokumental luzemetrai onenera nominatua zegoen, baina ez du saria irabazi. Gainera dekorado ekoizpen bilbotarrak animazio luzemetrai onenera saria lortu du. Esan daiteke film hauek ez direla euskaldunak kontsideratzen, baina euskaldunek parte hartu dutela. Sari hauetan garbi ikusi da euskal filmek duten garrantzia, baita gaur egun ere. Hauen bidez, euskaldunen kultura, ohitura eta hizkuntza mundura zabaltzen ditugu. Horren adibide dira Handia, Amama eta Akelarre filmak, ezta? Bai, bueno, egia da, zuk esan dezun bezala Forke sarietan eta sari euskaldun film asko ondiela saritua, baina bueno, nik hitz egingo dut pixkat Euskal Herriko nire ustez film garrantzitsuenetariko taz. Lehengoa Handia, Aitor Arregik eta Jon Garainok zuzendutako filma, Miguel Joaquin Eleizegi Altzongo Handiaren historia kontatzen du. Baina tokikoko pasadizo historiko batetik abiatuta kontakizun unibertsal bat eraikitzen du. Anaitasunaren haustura, anbizioa, identitatea eta esplotazioa.
Hori da, hain zuzen ere, filmaren indargune nagusienetako bat. Euskaraz egina egon arren, edonor kulertzeko moduko emozio eta gatazkak lantzen ditu. Filmak erakutsi zuen euskaraz egindako lan batek kalitate tekniko eta narratibo handia badu muga gainditzeko gaitasuna duela. Nazioarteko jaialdietan izan zuen ibilbidea sarietan eta kanpoan piztu zuen interesa horren adierazle dira. Hurrengoa Amama Asier Altunak zuzendutakoa 2015ko euskal filma da. Eta azken urte hortako euskal zinemako lan esanguratsuenetako bat bezala hartzen da. Filmak baserri baten eta familia baten bidez kontatzen du tradizioaren eta modernitatearen arteko talka. Amama, Kandiga Uranga, ia hitzik gabeko pertsonaia da, baina bere isiltasunak pisu handia du historian. Iraganaren, lurrarekin loturaren eta belaunaldien arteko transmisioaren simbolo bihurtzen da. Hizkuntzaren aldetik, euskarak leku naturala eta zentrala du, folklorismorik gabe. Horrek erakusten du euskarazko zinemak gai unibertsalak landu ditzakela, ikusle orori zuzenduak izan daitezkenak. Zentzu horretan, Amama askotan aipatzen da, euskal zinema nazioartera eramateko moduko adibide gisa. Nahiz eta bere estilo poetikoa ez den merkatu guztientzat erraza. Eta azkenik, Akelarre, Pablo Agüerok zuzendutako filma da. Eta euskal zinemaren azken urtetako lan berezienetako bat da. 17. mendeko Euskal Herrian girotuta dago, sorgin eizaren testu inguruan. Filmak ez du ohiko sorginen beldurrezko kontakizuna eskaintzen. Aitzitik boterearen, generoaren eta hizkuntzaren inguruko gogoeta da. Historioaren erdigunean dauden neska gazteek ez dute benetako sorginkeriaren bidez borrokatzen, baizik eta hitzaren, gorputzaren eta irudimenaren bidez. Aipagarria da euskararen erabilera. Filmaren zati handi bat euskaraz dago, eta hizkuntza ez da elementu folkloriko hutsa, baizik eta erresistentziaren tresna. Inkisidoreak gaztelania hitz egiten duenak ez du nesken hizkuntza ulertzen, eta horrek botere harreman interesgarri bat sortzen du, ulermena kontrola eta ulermeneza askatasun tartea. Ikusi dezakegu helduago diren pertsonentzat badagoela euskal zinema hori, baina aurrentzako oraindik ere ez dago asko eta hori arazo bat izan daiteke luzera. Azken finean oso garrantzitsua da aurrei adin batetik aurrera euskal kultura transmititzea. Guztiz ados nago, aurrekoan zinera joan nintzen, zein pelikula zeuden ikustera, eta bertan konturatu nintzen oso pelikula gutxi zeudela euskeraz, eta umeentzako ez zegoen bat ere ez. Gainera, aurrentzako euskaraz diren filmak oso txarrak dira, eta aspaldikoak. Aurrek ez dituzte honelako filmak ikustea nahi, baizik eta pelikula berriak. Arrazoia duzu Irene, umei gainera asko kostatzen zaie konzentratzea eta gainera pelikularen gaia ez bazaia interesgarria iruditzen, ez diote arretari jarriko eta hori hobetzeko euskaraz dauden pelikula gehiago egin beharko zituzten. Nik uste dut, kasu honetan arazoa baliabideetan dagoela. Hau da, zuzendari erdaldun edo frantses batek diru aldetik batez ere aukera gehiago ditu pelikula bat egiterakoan. Horregatik bertatik hasi beharko ginateke. Guztientzat baliabide berdinak eskaintzen eta horrela guztiok aukera berdinak izango genituzke. Horrelako proiektu bat aurrera eramaterako garaian. Adibidez, zumeentzat egin diren telesa gehiago daude. Batzuk Euskal Herrian egindakoak goazen bezala, eta beste batzuk berriz beste hizkuntza batetik itzultutakoak, Doraemon, Heidi, Shin-chan eta bar. Eta honekin izan nahi dudana da euskaraz egotea ez dela arazoa, umeek ikusten dituztelako. Arazoa telesa edo pelikulak txarrak direla edo ez dagoela baliabiderik hori egiteko, garazik esan duen bezala. Umeek euskaraz bizitzeko eta ikasteko aukera ona behar dute, eta horretarako euskara indartu behar dugu zinema munduan. Ez dakit zuei, baina niri izugarri gustatzen zaizkit gabonak. Pila bat, Bai, egia esan. Eta, laster gabonak datoz. Eta eskoletan gabonetako film asko ikusten dira, baita zineetan ere. Esan daiteke gabonetako gaia modan dagoela. Abeslariek ere hasi dira gabonetako diskak egiten. Horren adibide da Izaroren Izaro gabonetan diska. Uste dut denok ikusi dugula Olentzero filma. Modu honetako filmak oso garrantzitsuak dira, gure ohiturak helarazteko, batez ere gazteei. Baina agian film hau berriztu egin beharko litzatekeela uste dut.
batez ere irudi eta kalitatearen aldetik, zaharkitua gelditu delako. Modu hau gaztei gure gabonak transmititzeko modu egokia dela uste dut. Eta hemendik mezu bat helarazi nahi dut. Gabonetan, Olentzero filma jarri zinemetan. Garai honetan, umeek oporrak dituzte, eta zinemara joatea izugarrizko jarduera da. Gainera, abenduaren 20an, zinemaren Euskal Festa ospatuko da. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako zinemaretoak kudeatzen dituen Euskadiko zinemaretoen elkarteak europarrak diren film guztiak 3 euroko prezioa izango dute. Gainera, urte amaiera arte, 2 euroko deskontua izango dute Los Domingos edo Karmele bezalako filmek. Horrela, aukera aprobetxatuz, zinemetara joatea gomendatzen dut. Bai, bueno, Irene, zuk esan duzun bezala, Gabonetan ohitura asko dago Gabonetako filmak ikusteko, eta uste hori baita ohitura hori dala zine euskeraz ikustea den edo beste arazo bat, ez? Telebistan dana ikusten badeu gaztelaniaz, edo aurrak gaztelaniaz ikusten badute, gaztelaniaz ikustera bituko dira. Hau hizkuntzarekin gertatzen den berdina da. Zu erderaz hitz egiten ohitzen zaren momentutik, gero euskarara jotzea zailagoa da. Horregatik uste dut oso garrantzitsua dela aurrak txikitatik telebistan euskaraz ikustera bultzatzea. Euskaldunak diren produkzioak ikustera oso zaila da, baina ETV3 aukera asko daude. Kanpotik datozen edukiak euskaraz itzulita daude, adibidez Doraemon eta Shin-chan. Bai, aurrentzako beste modu erraz bat euskarazko edukiak ikusteko primeran plataforma da. Hala ere gaur egungo aurrei eta gaztei berandu iritsi zaie, eta beste plataforma batzuetan interesatuta daudela esan dezakegu. Garazi, zer uste duzuzuk honen inguruan? Bueno, uste dut plataformak beste gai bat gaur egun oso presente duguna, ez? Dena dago plataformetan, gazteek, behintzat nik ez dugu telebista kontsumitzen, hau da EITB, Telecinco eta horrelakok. Euskal Film eta Telesaiak Netflix, Prime Video eta horrelako plataformetan jartze uste dut sekulako aukera dela euskaldun produktorentzat. Hala ere, arriskoa dela ere esango nuke. Azken finen, euskal edukietan ohikoena EITB-en transmititza da eta ikusleak bertatik ikustea. Horregatik, plataforma hauek ikusle horiek entzen diete euskal eduki hauei. Hala ere, gaur egun primeran plataforma dugu, non dena euskaraz den, baina bai bertan dituztenak, baita kanpotik ekoiztutakoak eta itzuli direnak. Uste dut plataforma hau bide ona dela gazteak eta euskaldunak euskal edukiak ikustera bultzatzeko. Bai, zuk esan bezala, azkenean gaur egungo gazteek ez dute telebistarik ikusten. Dena ordenagailu edo mugikorretan azaltzen zaie, eta azkenean EITB bezalako kanalak ez dituzte ikusten. Normalean, Prime Video, Netflix eta horrelakoak dira gazteen artean arrakasta dutenak. Horregaitik primeran plataforma aukera ona dela iruditzen zait, euskal eta euskarazko filmak kontsumitzeko. Nire ustez, telebistan jartzen diren pelikulak eta telesaiak hobetzea sustatuko nuke. Umek behintzat mugikorrekin edo tabletekin egotea ideia ona ez dela pentsatzen dut. Gainera etxera iristeko momentua eta telebistan dagoena ikustea polita iruditzen zait. Ni behintzat txikian nintzenean, 8 edo 9 ez dut ondo gogoratzen, Violeta jartzen nuen telebistan, eta dutxartzeko, etxeko lanak egiteko presartzen nuen, beti, eta ordura iristeko eta Violeta ikusteko. Ordu bateko kapitulo bat ikusten nuen, nume batentzako nahikoa dena, eta hurrengo egunean, berriro ere, beste kapitulo bat ikusten nuen. Txikintzako zero ez segurua eta polita dela ikusten dut. Eta plataformekin aldiz, kapitulo asko ikusi ditzakezu eta ez duzu itxaropen gaitasun hori ikasten. Eta garrantzitsua iruditzen zait, umentzako, behintzat. Gainera, telebistan ez baditugu telesaiak edo pelikulak ikusten, telebista plataforma gisa galduko dugu. Zurekin guztiz ados nago Ider, txikitan izaten genituen momentu horiek sofaan eseri egunero telesail baten kapitulo bat ikusteko sekulako sentimendua dela iruditzen zait eta argi dago mugikorrak eta tabletek ez direla bide osasuntsuena.
Baina uste dut gaur egun hortara ditu behar gehala, ez? Azken finen hori da gure eta gure ondorengoen etorkizuna ez mugikorrak eta tableta bakarrik, baizik eta edukiak ikusteko plataformak. Oraingo aurrek eta gazte askok ez dute guk txikitan sentitzen genuena ulertzen. Gauero gure telesei gustokoenaren urrengo kapitulo itxaroten egote hori. Gaur egun beste sentimendu bat dago, temporada berriak edota pelikula saga baten urrengoari itxarotea. Dena evoluzionatzen dijoa eta uste dut hori ere kontuan izan behar dela zinemaren munduan, eta aukera bat eman behar zaiola. Halare, euskal filmak oraindik ere plataformen aukera hori ez dute hain erraza eta hortan sakontzen saiatu behar garela uste dut. Beste guztiak pausu bat aurreratuta joango balira bezala sentitzen dudalako. Plataformen inguruan hitz egin dugu eta egia da hauek emozioak kendu digutela. Lehen esan duzuen bezala, orain film bat oso denbora gutxian ikusi aldugu, eta modu honetan ez ditugu filmaren zati guztiak ondo ikusten. Korrika ikusten ditugulako. Bestalde, plataformen bidez, filmak ikustea ondo dagoela iruditzen zait. Baina zinera joatea ere are garrantzitsuagoa da. Zineman pelikulari duen garrantzia ematen zaio, eta ez plataformetan bezala. Plataformetan pelikula bat ikusten ari zaren bitartean behar bada bazkaria prestatzen ari zara. Edo mugikorrari begira. Hau da, ez diozula pelikulei duten garrantzia ematen. Gainera, zinean ikusten ari zaren sarreraren zati bat, pelikula horrentzat doa. Modu honetan lan hori laguntzen duzu. Zineak ere xarma berezi bat du. Bertan familia edo lagunekin elkartzen zaelako filma ikusteko, eta arratsalde on bat pasatzen duzu. Bai, Irene, zinera joteko momentua ikaragarria da. Pozaz betetzen gaituzten momentua dira, ezta? Familiarekin, lagunerekin edo zuen bikotearekin. Galdu ez behar den ohitura bat da, eta zinema plataformengatik galduko da. Edo horrela ikuste dut nik behintzat. Gainera, nire ustez dirua badauka zerikusirik gai honetan. Estadistikak esaten duen bezala Netflix, Prime Video eta horrelako plataformak diru gehiago egiten dute zinek baino. Eta hori zineko mundua dagoenari garrantzia handia emango diote. Gehiago euskal zineasta batek. Euskal Herrian lehen esan dugun bezala garrantzitsua da gure kultura eta hezkuntza sustatzeko eta diru gehien ematen duen plataforma izango da lagungarrigoa, ezta? Eta nola da dirua euskal zineman? Bueno, denok dakigu eduki bat produzitzeko dirua behar dela eta gehienetan asko dela, laguntza gutxi dagoenan atzetik. Horregatik uste dut euskal zinema egiten dutenek bildur hori dutela, ez? Asko gastatuko duten eta gero ez duten berreskuratu eta gastatu dutenaren erdia. Azken finean dagoen baliabide gutxirekin egindako film batek ez du erakargarritasun berdina izan behar baliabide askorekin eginda dagoen film batekin alderatuta. Horregatik badaude eduki asko non diru asko gastatu den hori egiten, baina jendeak ez duen ez ikusi, gastatutako diru kantitate hori ez da berreskuratzen eta ondoren zuzendari horrentzat zailago da aurrera egitea. Horregatik uste dut Euskal Herrian beldur hori oso handia dela eta geroz eta sakonagoa. Bai, arrazoi duzu. Euskarazko filmak... Bai, arrazoi duzu. Euskarazko filmak etekinik ateratzeko modurik ez dutenez, betik ere diru laguntza publikoa behar izaten dute, filma egiteko. Horregaitik, etekina bilatzeko normalena euskal produkzioak gazteleraz egitea edo itzultzea da. Baina EITB bezalako erakundeek izugarri laguntzen dituzte euskal aktore, zuzendari eta ekoizlei. Eta hau aipatzea garrantzitsua dela uste dut. Azkenean, EITB ez balitz egongo, euskal produkzio asko ez litzateke egingo. Adibidez, lehen Maspalomas filma aipatu dugu. Film honetan euskal aktore eta zuzendariak agertzen dira, eta EITBren laguntza izan du. Honegaitik, garrantzitsua da EITB bezalako erakunde bat izatea. Azkenean, ekoizleek beti izan dute beldur bat, ea jarritako dirua berreskuratuko duten, eta bertatik etekinak aterako dituzten. Nire ustez, beldur hau euskal filmetan normala da. Azkenean munduan 10.000 film egiten dira, eta oso zaila da arrakasta lortzea. Azken urteetan lortu diren sariengatik eta oihartzunarengatik behar bada zuzendari asko eta askoren beldurrak ez dira inbestekoak. Egia da EITBren papera zinbestekoa dela, baina eztabaida horri beste ikuspegi bat gehitu ditzazeko. Nazioarteko plataformen eragina. Gaur egun Netflix, HBO edo Amazon Prime bezalako plataformek mundu osoko ekoizpen txikiei
ateak ireki dizkiete. Euskarazko film edo telesail batek kalitatezkoa eta erakargarria bada, mundu osoko ikusleengana iristeko aukera du. Eta horrek, diru sarrera iturri berriak sortu ditzake. Eta ondorioz, ekoizlearen beldur hori arindu. Agian erronka ez da soilik diru laguntza publikoen menpe egotea, baizik eta plataforma horiek erakartzeko munduko historia unibertsalak sortzea. Gure hizkuntza eta kultura munduan zabaltzeko baliabide gisa erabiliz. Eta horrela, euskal zinemak leiho berri bat izango luke. Dirua berreskuratzeko eta aldi berean nazioarteko oihartzuna lotzeko, ezta? Bueno, argi dago gai honek asko ematen duela hitz egiteko eta eztabaida asko sortzen dituela, baina espero dugu honen ondoren euskal zineak zer garrantzi duen Euskal Herrian konturatu izana. Eskerrik asko entzuteagatik eta beste batera arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur. Aio.
Bol! Bol da! Ya está. Vale, kaixo guztioi. Bueno, kaleko musikaren inguruko saioa hasteko, lehenengo aurkeztuko gara. Kaixo Auritz. Ba, somos... Kaixo Manes. Apa. Eta kaixo Kepa. Egunon. Eta bueno, ni Peru naiz, eta kaleko doinuek ez duten oihartzun handirik gaur egun mainstreamean, beraz guk talde zen jaialdi hauei ikusgarritasuna eman nahiko genioke saio motz hauen bitartez. Eta batez ere euskal estenen jarriko dugu fokoa. Besterik gabe, azken hilabetetako lan berriak eta jaialdi ezberdinen inguruan jardungo dugu apur bat. Hori da, Peru. Nahazteko Sustrai Berriak taldea aipatuko dugu. Aurregin kanta berri atera dute, baita bideoklipa ere. Konta iguzu zerbait, Manes? Bai, Sustrai Berriak talde oso gertukoa daukat. Oso gertuko taldea da, askotan jodu batera eta lagun oso onak dira. Single hau Sound of Siren Iruñako estudioan grabatu dute, Julen Urzaizekin, soinu teknikari eta ingeniero bezala. Bueno, parentesi bat egitearren, Manesek esan du beraiekin jota duela, izan ere Rebel Noise eta Controlet taldeko baterista baita, eta ezagunak ditu gaur aipatuko ditugun talde horiek. Bai, gehienak ezagutzen ditut eta gertutik. Eta justo Sustrai Berriakekin oso famatua egin zen, entzun Manesake kantua grabatu genuen batera. Hori da. Orduan, oraindik ez dut kantua aitu, beraz entzun dezagun kantua. Bai, hori da. A ber, ze moduz. Bueno, entzun dugu kantu hau, zer iruditu zaizua, adibidez Auritz? Oso ona, zatitxo hau entzun da. Esango nek edala kaxe bat hartu eta ostika bat emuteko gua mutetzu, oso kantu ona eta politia. Eta hoxe Sustrai Berriatik ez du gutxu espero azkenian. Oso talde ona, naparrak. Hori da. Iruñerrikuak. Bideokliparen ikusi dut eta oso bideoklip ederra dela esango duen, ez dakit, Iruñako kaleak erakusten dizkigu, atzean grafiti bat egiten ari den bitartean, hainbat esena diferente ikusten ditugu eta niri behintzat pertsonalki bideoklipa asko gustatu ditzaidan, baita kantua ere. Bai, orokorrean Sustrai Berriak talde nahiko melodikoa izaten da, eta abesti hau ez da hain melodikoa, igual soinu gogorrago edo bortitzago batzuk bilatzen saiatu dira, abestiaren gaia ere nahiko zorrotza delako. Hori da. Azkenean, oin gaur egungo egoera politiko, sozialaren inguruan hitz egiten du, eta etorkizunean eurak aurrikusten dituzten arazoen inguruan. Hori da, aurre egiteko esaten digu kantuak izenak ala dio aurre egin, eta pixkat hori aldarrikatzen du aurre egin behar zaiela gaur egun daztozkigun, hainbat ideia fascista eta
erreakzio horiei aurre egitera bultzatzen digu. Hori da. Faxismoak azken urteetan izaten ari den eta dabilen gorakada horren inguruan hitz egiten du eta horregatik deitzen da aurre egin abestia bai, ez? Horren kontra doa eta bueno, aipatzeko bai, talde nahiko gaztia dala, ja beste 2 disko daukiela, kriston kantuekin, niri asko gustatzen jaten talde bada, eta etorkizun oso ona ikusten dutzat nik behintzat talde honei. Bai, oso ona. Bueno, parentesi bat egin dezagun, hemen teknikari dabien egoiri zorionketako, eta bueno, hemendik zorionak egoi eta ondo fan deixela. Zorionak! 18 urte itxoia! Bueno, honekin nora muten du sarreria? Bai, orain aurregin kantaitu eta gero, lehen lerroa taldearekin. Goaz, hauek ere lan berria atera zuten orain dela pare bat hilabete, eta, bueno, diskaren izena bala bat postontzian da, eta hori, besterik gabe zer komentatzeko, Auritz, edo? Zure herrikuak dira, Auritz, ez da, kontua, talde honek beste diska bat atera zuen okerrez banago 2021 bueltan, orduan 5 pertsonak osatzen zuten, hau da, 2 gitarra, baxu bat, abeslari bat eta bateri jole bat. Eta oraingoan beste formatu batekin etorri dira 4 gazte oinatiarrak. Eta hori, orain gitarra batek arazo pertsonalengatik taldea utzi egin behar izan du. Eta beste formatu hau da gitarra bat kenduta, gitarra bat, baxu bat, abeslari bat, eta bateria jolea, guztiak berdinak. Auritz mozten zaitut eta esan behar dut, atzo hauen lanean sartu nintzen eta pixka bat investigatzen ari nintzela, irakurri nuen hauek ez dute beste gitar jolerik hartu, baina irakurri nuen bezala diskean zioen beraia diska egin zutela bere omenez, arrazo pertsonalen bere omenez, eta aipatzen zuten ukabilak 5 behat zituela edo ez dakit nola zen. Bai, ukabil batek 5. Bai, 5 behatez osaketan dala eta laukin ez du ukabil bat osaketan. Eta ateak irekita dituztela berriz ere gitar jole hori bueltan etor dadin. Hori da, bai. Espero arazo pertsonal hori aurre egitea eta alik eta lehenbailen bueltan izatea gitarra jole hori. Bueno, entzun dezagun lehen lerroaren. Parentesi txiki bat, orain oroimena kantua entzungo dugu, Irunberrin 1980an Susana Arregietako militantearen hilketaren omenez idatzitako kantu bat. Martxa eman digun, abesti honi. Bai, bueno, hemen ikusten duen kantuan entzuten den bezalaxe, argintzu den da hori, Irunberriko arrebetatik irteten den abesti bat dela. Susana Arregi eta militante oinatiarra bertan guardiak hiltzutelako. Eta hori, kantua oso polita, oso emotiboa, eta asko ikusten da lehen lerroan disko honetan izan duen bilakaera hori ez. Aurreko diskantzunez gero garbi ikusten da suabeagoa dela esan digun, eta honek punch gehiago duela esango digun.
Ze deritu zuen? Bueno, nik aspektu apur bat musikalagoan edo teknikoagoan sartuko naiz. Diska hau amarratzen grabatu dute, Arrasaten zabaldu den estudio berri batean, eta Mikel Arriaran izan da soinu teknikaria. Naztu eta masterizatu duena, Mikel Arriaran, Never Surrenderreko gitarra jolea, eta orain amarratzeko teknikaria. Nahiko gordina da disko osoa. Gordina, potentea eta zuzena, esango nuke nik dela, baina ez diote uko egiten melodiari. Eta, bueno, lehen lerroa beti izan da nahiko potentea eta nahiko soinu gordinak erabili izan ditu, baina ikusten da garapen bat, soinua asko gustatzen zait, osea, potentzia asko du diskoak, eta oso ondo entzuten da, bateriaren soinua bereziki zorionak Mikel Arriaran, eta zorionak Gorki. Gran Gorki. Eta hori, asko gustatu zait. Ni berandu baino lehen taldea enduen ezagutzen, eta lan hau egiterakoan lehen lerroa barkau naztu egin naiz. Lehen lerroa taldea enduen ezagutzen, eta lan hau egiterakoan ezagutut ze talde den, eta beraien diska ditut. Eta egia esan, bai, nire estilo musikaletikan era bat betetzen dutela nire estilo musikal hori, eta asko gustatu zaidala hauen lana. Bai, gainera, talde honaz gain, pertsona honak ere badira, eta hori ere kontuan hartzeko. Bai, oso gertukoak. Ni horrela gehitzeko, entzutan kanta hau, igual, punk eta hardcorearen indarra mantentzen duten talde bat da, gaur egun musika industrian ez da horrelakorik gusten. Hori da. Eta entzun ostean kanta hori gustatu zait. Ze igual bai Euskal Herri mailan bai, baina generalean hori ja galtzen ari da, eta horrelako mezu zuzen eta gordina duten kanta eta punka eta hardcora mantentzea, ez da ikusten gaur egun, eta hori ere gustatu zait asko. Hori da. Eta, lehen spoiler txiki bat egin dut, berandu baino lehen taldearena, nahaztu egin naiz. Eta, hori hauen lanarea epatuko dugu, musikaren doinua baino dirua nahiago, diska, eta hau urriaren 5ean argitaratu zuten, zerbait ditzeko, baduzu? Bai, berandu baino lehen taldiakin kontrate taldiaz inun kolaborazio txiki bat, beldurrik ez den bihotzetan kantuakin, lagun oso onak die gure, oso jente ona, oso gertukoak, eta disko honetan jorratzen den gaia bat ez be gaur egungo egoera politiko eta soziala da, kritika eta sarkasmo askorekin, atara zuten bideoklipa, osea, broma izugarri bat da, eta oso ona da. Bai. Eta hori, desberdina da, ez da Euskal Herriko punkaren estandarrean den barruan sartzen den zerbait, distortzio gabeko soinu batekin, nahiko melodikoa. Bai, gehiago punk inglesa esan digun, Cox Barrer, behar bada. Bueno, deiamen bertzino bat intzabien, de hecho, apur bat Buzzcocks antza hartzen dizkiot nik. Ne alta fola esan digun dela Kaleriko beste, bai, hori da. Baina, gaur egungo hildo berri honein erakusle dira, eta entzun dezagun kantua. Zudira dela
Bueno, kantu ederra hau entzun ostean, zer iruditzen zaizue, berandu baino lehen, diska berri hau, abesti berri hau? Oso ona. Ixa esan esango nik aurreko diskoarekin oso ezberdintasun handia duela. Hau da, ezberdin entzuten dut ni behintzat, gogorrago edo bigarren ahots gehiago sartuak dituenez. Bai, hiru dira, parentesi moruen, hiru die, gitarra bat, bajo, eta baterista bat, eta... Gitarra abeslaria. Hori da, gitarra, bueno, bajoak ere... Eta, bai, soinua guztiz ezberdina da, disko honetan soinu aldetik aurrera pauso izugarri bat eman dute, eguzkik grabatu dizkie diskoa, Bonberenea Tolosako Gaztetxe famatuan, eguzki pertsona handia eta tekniko handia ere. Soinu teknikari oso ona. Bai, izan duzu moduan, Inglaterrako punk, edo ez da nola esan, estilo hori berreskuratu nahian, edo jarraitzeko gogorrekin, Setentero, un poco. Hori da, bai. Hori pixka hori jarraitzeko, eta bai, kantu ederra nire iritziz niri asko gustatu zaidan kantua da. Eta hoxe. Bai, bueno, hildo honetan ere badaude beste talde batzuk gaur egun Euskal Herriko estenan, eta adibidez aipatzeko Belum edo ez da hilen. Belum ez ditut asko entzun, baina ez da hilen bai asko gustatzen. Niko inaten ikusen dituen Belum, antixenako gaztetxion. Eta zumuz? Ondo, oso azarri garten da... Azarre egoten dira estenatokira eta duten jarrera agresibo izan digun oso ona. Ez da nilenekin, alako zerbait gertatzen da, nahiko esan genezake poperoa da... Estilo desberdina, ez da? Bai, nahiko lasaia da diskoan, baina gero zuzenekoan izugarrizko jarrera eta agresibitate ez dakit. Igertzen da ere hardcore apur bat horreitan izan... Idaren izaera hori nolako den transmititzen dute zuzenekotan. Bai. Igertzen da. Eta asko gustatzen zait ez da hilen, jente oso jatorra eta autentikoa. Benetan autentikoa. 3 dira be bai. Bueno, gehiago esan gabe, entzun dezagun ez da hileneko kantutxo bat, ez? Marcha. Beno, entzun dugu kanta, men, ez da hilenena, ze iritzi? Bueno, bai, entzun eta gero igual, talde honek estilo aldaketa evoluzio ezberdina bat dauka eta nabarmena da. Identitateri buruzko mezua argi dago. Eta, bueno, ez dena barruan iruditzen zait, ez ditut inoiz ikusi, baina iruditzen zait ez dena barruan talde interesgarri bat izango zela entzuteko. Eta nahiko nuke noizbait ez dena toki batean joan eta entzun. Bai. Guztiz gomendagarria ez da hien ikusten joatea. Eta diskoak entzun gabe. Posible bada. Ze zuzenekoak eta diskoak guztiz desberdinak dira, lehen aipatu ditugun bezala. Bai. Nik ez da hien taldea ez dut behin entzun. Zuzena behin ez dut ikusi, baina bai hauen estilo antzeko taldeak eta nire dutzait denek nesaterako sentsazio edo berdinak transmititzen dituztela estilo ontako musikak. Denek musikan barruan sartzen zaituzte, ez da nola esan, ambientean zaude, naiz eta kantuak ez zautu beste zerbait transmititzen dute olako kantek, bertan kontzertu beraiekin zaudela ikusten duzu eta zerbait ezberdina dela esango duke.
nik musika estilo honekin batitz bat. Publikoa ere showaren parte izaten da. Hori da. Eta estilo hauek, azken urte edo azken aldian nahiko famatuak, bueno, estilo hau ja ikusten ari da mainstreamean sartzen hasi dela gutxi gora bera, baina gure panorama musikala aldatzen ari dela guztiz. Adibidez, Turstylek, ja internazionalki Turstylek izan duen gorakada eta boom izugarria azken CD-arekin eta Jaibizek izaten ari den gorakada baita ere, nahiko antzeko estilo hardcore melodiko lako estilotakoak oso ezberdina dena aurre. Panorama lehen dena punka zena aldatzen ari dira, ez da? Gauzak lehen ziren bezala dena punk edo dena hardcore hortatikan, pixkat ateratzen eta gauza berriak erakusten gaur egungo gaztei. Eta asko posten hauen zerbait da. Bai, pixkat burua zabaldu, ideiak zabaldu, musika berria zautu, eta horrelako hainba gauza, ez? Jaibizek arrasaten jo zuen Mondran Rollen, oindala 2 urte, kriston kontzertua izan zen, baina inork ere ez zuen Jaibiz ezagutzen. Gaur egun joten bat zuen Jaibizek Mondran Rollen, ea nolako izango zen. Eta horren ostean, Seguruenik katxea ordutik. Igoko zen. Eta Jimmy Jassen bai sold out lortu zutela, eta izugarrizko buma izaten ari da Euskal Herriko estenan. Bai. Denek entzute dute Jaibiz, dani gustatzen zaia Jaibiz, beraz, guazen entzutera Jaibiz. Trauma Bonds. Bueno, entzun ditugu Jaibiz Britaniarrak, Turstyle Amerikarrak dira, baina Jaibiz Britaniarrak dira, eta hau azken aurreko diskoko abesti bat da, Trauma Bonds, segurazki euren abesti famatuenetariko bat, eta disko berria atara dute aurten, eta mundu osotik egon dira biran, urteko azken kontzertu aurrekoan Bangkoken eman zuten, eta Australian ere izan dira, mundu bira bat egin dute. Zer iritzi daukazute entzun dugun Jaibiz honen inguruan? Grupazo. Bai. Oso talde hona. Bai, nik ez nituen zautzen, eta zue esker ezautu ditut, eta ikara erruztau zaizkit. Bai dara ere beste panorama bat, edo beste gai bat jorratu edo beste musika estilo bat dute. Bai, oso gai pertsonalak jorratzen dituzte euren letretan, nahiko depresiboak dira. Letrak oso gogorrak. Gogorrak. Eta zuzenekoan, beste talde bat, zuzenekoan asko aldatzen dela. Eta zuzenekoan... Bai, zuzeneko ederra dutenak, ez da? Bai, zuzeneko ederra. Eta oso energikoa. Eta Turstylek ere, badu, ez dakit ikusi dezuten, azken aldian milaka eta milaka bideo agertzen zaizkigunak danoi reelsetan eta lakotan. Zaldu zaizkin niri ere, eta egia esan, bai, niri horrelako taldeak beti interesa edo zu txiki hori piztu didaten nire barnean, eta naiz eta ez entzun nire egunerokotasunean, tartean behin entzuteak, zirrara hori edo zerrekarriko didaten hori pizten dit, ez dakit nundikan joko didaten, eta
ba hori, pixka zirrara hori eta musikarekiko dudan maitasun hori edo zu hori pizten dute. Bai, bueno, eta ja honekin taldiekin apur bat... Bai, taldeak apur bat alde batera utzita talde hauek nitzengo dugu jaialdien inguruan, ezta? Jaialdiak gaurrengo jaialdiak makrofestivalak... Gai oso potoloa eta luzerako eukiko duguna gai honekin. Ez da bai da garria zengo, ez? Honetxen zain geden dando kontatze egiteko zain. Gai arrotza azken aldian gure makrofestival maiteak. Argazki bat uste dut jarriko dugula, azken aldian irten diren... Bai, festivalenak, ez da? Bai. Hemengo Euskal Herriko festivalak. Bueno, ja da Mondran Rola aipatu dugu. Bai, hori da Mondran Rola aipatu dugu. aipatu dugu. Oraindik ez dakigu kartela. Kartela ez dakigu, face to faceen kartela atera da, baina oraindik ez dakigu zeinek joko duten bertan, doinu bat... Ekaina, abenduak 22an aurkezten dute face to face festivaleko kartela, Jimmy Jassen Maiatzaren 23an da. Jimmy Jazz leku polita joteko. Bai, plaza polita da... Plaza polita, bai. Igual gaur handik ikusiko gara, ez da? Bai, izango gara gu. Ahí está. Eta bai, hori da, pixka bat, festival hauen eragina komentatzeko, ez da? Bai, a ber, zaila. Zazteko, hau zetekin hasiko. Olako errondotxo bat diken. Ze iruditzen zaizue makrofestivalak. Mesedez manez, hasizu. Vale, a ber. Niri pertsonalki makrofestivalak... Kontuz. Ez da plaza... Putzu sakonean ari gara. Gustatzen zaizkit, baina... Zentzu bat daukaten. Plazara behar bada plazatik putura. Hanka putzuan sartzen. Bueno, gustatzen zait makrofestivalak. Jo izan dut, bueno, makrofestivaletan handietan ez, baina festivalertainetan jo izan dut. Eta askotan joan naiz makrofestivaletara. Baina zentzu batekin. Osea, zentzu bat izan behar dute, adibidez. Azkena rock festival daukagu, Gasteizen, urtero egiten da. Izugarrizko festivala da, eta urte asko doa hor, ez dakit 21. edizioa dena hau, edo 20. edo lako zehose. Beraz, makrofestival horrek historia bat dauka, zerbait eskaintzen du desberdina baita ere, talde desberdin asko, estilo desberdinetako asko, baina bueno, egia da ere, azken aldien makrofestivalak atutiplen irteten ari direla. Bai, edozein musika eta edozein estilotan. Negozio bat ari da bihurtzen musika. Bai, pixka bat. Eta nire kritikak ere badaukat honen inguruan. Kepam, ze uste zuzuk? Bai, ni pixka bat zurekin bat nator, manez. Esan ere, ni ez naiz izan hainbeste festivaletan zu bezala, ni gehiago naiz gaztetxera joan, kontzertu bat ikusi bertan. Horren inguruan ere hitzen dugu. Bai, eta... Bueno, ena izan hainbesteko, jaialditan ez dut hainbesteko esperientzia honetarako, baina bai, pixka bat, zuk esan duzuna, zentzuarekin, zentzu oker bat balema dute, ba, ez dute, zentzu handirik ez dute, eta hori izan den, ba, pixka bat, gaur egun horitzek esan du moduan, negozio bat bihurtzen ari dela hau dena, eta azken finean, ba, hori, zuk esan duzun bezala, iruditzen zait, pixka bat kritika ere badut, naiz eta, batzuk ondo iruditu, beste batzuentzako kritikatxo bat ere izango duela iruditzen zait. Zer diozuzuk, Peru? Bai, apur bat Manezu eta Auritz ere komentatu duena. Azkenean, egia da makrofestivaletan ondo pasatzen duela denbora, gustatzen zaizkit, eta horrela, baina uste dut dena negozio bat bihurtzen ari dela, adibidez, sarrerak eta horrela ere festival batzuetan superkaru daude, ez dira egiten, zu esan duzun moduan, zehosegatik ez dira egiten dira bakarrik negozio ateratzeko, diru ateratzeko, eta azkenean basoaz gaztetxe batera, zaude, zure herriko taldei apur bat entzuten, ahotsa ematen, eta haiek ere etxean sentitzeko horrela, maitatuak sentitzeko, bere musika aurrera joateko eta horrela apur bat hori sustatzen duzu, eta azkenan ere sarrerak ez dira karuak, eta azkenan gaztetxetan eta horrela zuzena egiten da talde hori apur bat sustatu aurrera eraman, eta makrofestivaletan zaudena egiten da negozio hori
musika negozio berri hori edo handitzen dagoena bakarrik diru ateratzeko aurrera eraman, eta hori, dirua daukatenei diru gehiago eman, eta talde txikiei ez daukatenak ahotsik edo pertsona gutxik entzuten dutena, ez ere eman, eta alde batera gutxi, eta hori ez zait iruditzen. Bai, hori da, nik iritzi garbi bat dut. Hau da, bertan azaltzen diren hainbat abeslari horrelako makrofestibaletan inbertsio fondo genozida dituena atzeko. Ezkerreko eskua altxatu eta eskuinako eskua kobratzeko erabiltzen dutenak. Hori da. Hau da, ez du batere zentzurik horrek. Eta makrofestibalen monopolio hortatik apur bat irten da, ikus dezakegu bertan lan egiten duten langileak oso baldintza txarretan egiten dutela lan. Lan asko, lan pilo bat egiten dute, diru miseria bat kobratuz, eta bertan lo egiten horrelako leku ziztrin eta nazkagarrietan, edo zein beste enpresa batek hori egiten bazuen, jada ikaragarrizko isun pila bat jasoko zituela, baina noski, nola horrelako festival bat den, eta guztiak ondo pasatzen dugun, eta bai, taldea, gora ez dakize, gora langile klasea, gora horre guztiak, baina gero bertan dauden langileak izugarri sufritzen dute. Bai, honen arira bai, atara die doinu bat festivala, batean festivala, Kriston Pupurria, Kesi Etxepe, Hardfighter, La Elite, Bull Brigade, Dainube, Brigade Loko, danan azten, ez ait, niri pertsonalki ondo iruditzen hau. Ez ait gustatzen. Horrela, nasketa hori pixka bat arraro egiten zait. Estena txikiaren osasuna bermatu beharko litzateke, eta ez makrofestibalak eta makrofestibalak eta geroz eta festival gehiago eta gehiago. Soldautaren kulturan bizi gara. Eta beti talde berdinak daude leku berdinetan. Beti talde berdinak daude, ez dira talde txikiei aukerak ematen. Talde txikiak kako txartean zango du, gero azkenean nik behintzat pertsonaki festivaletara joan, eta agian ikusi dut nire ze talde hau eharra ikusteko, baina gero agian gaztetxean ezagutzen ez duan talde txiki baten, herriko talde batekin, hobeto pasatzen dut. Bai, nik argita garbi. Nik egin ditudan parranda honenak, gaztetxean izan dira edozein talde ikusten, naiz eta ez ezagutu, hor zaude, hoiei laguntza bat ematen diezu. Ikizan ambientia. Eta estena txikia badago, entzun ditugu talde asko estena txikikoak, eta ez zaie laguntzarik ematen. Beraz, iritzi hauek eman ostean, denbora atzetik daukagu, beraz, beste batera arte, placer bat izan da. Bai, hori da. Eskerrik asko, zuiruroi, bersola saldia matearren. Hori da. Eta orain bukatuko du irratsaio hau, kaleko doinuak apunta azpeitiko taldearekin. Eurra! Azpeitia ez egin. Gaztetan ikusiko gara. Venga! Derribate
izan ditut euripean, zure izena deituz, berriro sentitzen ditut, zure begiak onartuz, entzuten didazu, maite nauzu. Baby, it's all or nothing now, nere bihotza portu duzu, hartu maleta ez dizut ez, itxarongo. Norekin engainatzen didazu, norekin engainatzen. Baby, it's all or nothing, baby, it's all or nothing now. Zure bihotzan sartu nahian, baina itzalak atzetik, puntuta parte batean nago, urbil hain urrun entzuten didazu, maite nauzu. Baby, it's all or nothing now, nere bihotza portu duzu, hartu maleta ez dizut ez, itxarongo. Norekin engainatzen didazu, norekin engainatzen. Baby, it's all or nothing, baby, it's all or nothing now. Batzuetan ikutzen didazunean, batzuetan begiratzen didazunean, maitatzen didazunean. Bitxikeriak badatoz gaurko saiora, bitxikeriak badatoz gaurko saiora. Ongi etorri! Bueno, aurreko taldeak aipatu den moduan, gaur 2000 oso bete dagoengo da, ezta? Gaur Gabona baino lehen azken osteguna izan da, jente asko ibiliko da 2000 eta Gasteiz ingurutik, ezta? Nire ustez, afaria daukagun eta hori, egongo da giro oso ona Gasteiz osoan, jende asko aterako da, eta, bueno, momentu on bat pasatuko dugu, ez, denok batera. Ja, ostegun guztietan festa dago, eta bueno, gaur Gabonak baino lehen azken osteguna denez, uste dut egongo dela zeo esan ez da. Bai, baina azkenean, bueno, gaur bakarrik ez Gasteizen, nik uste dut ostegun guztietan dagoela kriston ambienta, ez? Azkenean, osteguna, unibertsitateko asko ostiraletan jai izaten dute, nik uste dut beti gero dagoela, baina gaur bereziki, azken osteguna izan da, giroa gehiago egongo da. Hombre, eta barikoan jaik ez badute ere, berdin. Hori asko nabermunduko da, bueno, barikoan hori festa egotearren, jende asko aterako da, esaten dute, bueno, ez badugu egoiz esnatu behar, bueno, aterako gara, ez, eta denbora on bat pasatuko dugu. Eta orduan, gaur jende asko aterako da arrazoi horiegatik. Bai, baina, bueno, orain bitxikerekin joango gara, hain zuzen ere, festetan gertatzen dien bitxikeria arraroekin, azkenean guztat ditu anedotak eta, baina bitxikeria batzu dauden ikutxinez ez nituela jakin, adibidez, gure garunak gutxiago flotatzen du edan eta gero. Nik uste dut hori oso kuriosoa dela. Azkenean, alkolak produzitu alduela, azkenean, gure garunak gutxiago flotatzea, ez? Bueno, musika eta festan, notatzen, nabarmendatzen da asko, hori, garunak, gure garunarik kalte egiten diogu, eta, bueno,
edaten eta hori, bai, nabarmentzen da, adibidez, hurrengo egunean, lagun batzuk eduki dezakegu edo gauza horretatik. Bai, azkenean, festetan gertatzen dena da, gu, edo gehiengoak edan egiten duela, ez? Eta horrek eragiten digu, hurrengo egunean zerbait ez gogoratzea, edo hurrengo egunean agertzea etxean giltz gabe, eta ez dakigu nun itxitun giltzak, eta horrelako gauza arraroak edo, esain arraroak, ez? Azkenean, guk edaten dugu alkohola, baina, badakigu zer gertatu zaigun, eta nik uste dut gure kintzak onartu behar ditugula, ez? Azkenean. Hurrengo egunean gero izugarrizko errezakaken natzen zara, eta, baina beti kontrolatu behar dugu enatzen dugun kantitatea, zenbat kubat hartzen ditugun, beti kontrolatu aldu, gero ez izateko arazoak. Claro, kubata, orain izaten duzula, kubatan eta presioak asko igo dira, eta segun nora joaten zaren edaten, kubaten presioa asko aldatzen da. Adibidez, Benidorrera joaten bazara, edo Peñiskolara joaten bazara adibidez, kubaten presioa ez da berdina, baina bertan daukasun produktua bai, eta orduan, nik uste dut ere, azkenean hor eragina duela, eta gu bai kontrolatu beharko gendula gehiago, zer edaten dugun, zenbat edaten dugun, eta hori, ez, azkenean. Lehen itxegin dute handerekin, eta esan dit, Jimin 10 euro kopa bat, eta izugarrizko presioa. Hori ni uste dudala lapurreta itxela. Bai, eta bai dauzkagu, adibidez, diskoteka batzuetan, nola promozio bat egiten dizkigunak unibertsitarioari, adibidez, kanretarekin, adibidez, Hollowen, kubatak 6 euro balio ditu. Osea, pasan urtean ziren 4 eta aurten igo da bizkat, baina hori, karnea jakustan, hori, deskontu bat egiten ditugu. Ez que adibidez, nik orain dela 2 aste edo, Jimin okrutu zitzaidan garagarro batero estea, da 3 euro kobratu zitzaidaten, Bai, osea, festetan hori. Ez da, karu oso garestia da, baina, Hombre, 3 euro. Beste bitxikeria batekin joango gara, izan ere, konturatuko zineten, diskoteka eta tabernetan musika beti oso altu jartzen dutela, ez? Eta horrek egiten duguna da, guk harinago edatea eta gure buruarekin kontrol gutxiago izatea. Eta horregaitik festetan hainbeste lelokeri egiten ditugu. Bai, nire ustez, ez dakit dela giroari esker edo seri esker, baina gure pertsonalitatea asko aldatzen da, ez, festetan edo diskoteketan edo zein lekutan, adibidez, gu klasean konportatu gaitezke modu batean, baina gauean edo diskoteka batean sartzerakoan aldatzen gara gure konportamendua guztiz, ez? Argi dago, hori ambientaren aldaketa hori eta... Bai, gure burua burmuin batean sartzen da. Eta azkeneko bitxikeran nik uste dut kuriosoena dela, niri oso arrara egiten zait, izan ere guk beste pertsona batekin festetan basoak txokatzen ditugunan, hau da, beste pertsona batekin eskua eman eta basoak txokatu, gure burbuinak milisegundoetan konektatu egiten dire. Bai, osea... Basoak txokatzen baditu beste pertsona batekin, gure burbuinak milisegundoetan konektatu egiten dira. Hau da, kisagorputzaren, vamos. Oso kuriosoa iruditu zitzaidan. Nekin hau, oso kuriosoa. Eta, bueno... Baitu, gaur, oin, Jimilaz aipatu dugula, Jimilazen inguruan hitz egiten ari garela, egin dugu klasekideen eta kursokideen artean galdetegi bat, eta galdetu dugu ia zer nahiago duten. Diskoteka batera joan, edo herriko festetan atera. Zuek zer nahiago duzue? Hombre, nik uste dute ez dagoela diskotekarik herriko festa aldatu alduenik, ez da, edo herriko festa beti izan da gauza oso ezberdin bat, kalean elkartu, botellona lagunekin, kale erdian botellona egin. Eta gainera goizetik ere izan alda. Bai, eta hori da, osea, azkenien ez dakit badelna edo, agian musikaren partez ez, baina giroarien partez edo ikusta udan iaia asteburu guztietan zure lagunei edo herriko lagunei desberdinak, hori agian desberdintasun puntu asko, ez? Handien haustu dela, diskoteka azkenean asteburu daude hor, ezta? Baina, gure herriko festak urtean behin dira. Eta nik uste dut, egun horiek aprobetxatu behar direla eunekoen, goizeko 8-tatik gaueko 6-ak arte. Eta diskoteka dago, leku itxia, leku iluna, jendea asko, leku itxia.
Bueno, eta gure klasekideek ere hori uste dute. Euneko uste du, edo hobeto pasatzen du, herriko festetan. Nik uste dut, dano gaudela horrekin ados. Normala. Eta hori ez, bueno, jarraitzeko jolas txikitxo bat egingo dugu, ez da, Ander? Bai, hemen aukera ditugu pare bat anekdota eta bueno, orain esaterakoan anekdotak, esan behar du egia ala gezurra den anekdota hori. Adibidez, Manez esaten du anekdota bat eta esan behar du hirurok, egia ala gezurra den anekdota hori edo horrekal edo hori da. Anekdotak aztertu behar ditugu, ez, guztion artean. Bueno, nik anekdota bat kontatuko dut. Nik orain dela 4-5 urte joan nintzen lagun batzuekin piztinara eta piztinatik bueltatxerakoan nire lagun batekin bizikleta berreinan bueltatu nintzen, hau da, berak pedala ematen eta nik eseri da. Eta horrelako kurba baten nire nintzen konturatu eta nire lagunak hartu zuen kurba oso itxia. Eta nik sartu nuen nire hainka errubedako bi erradioen artean. Bai, eta bueno, lehen azaldu dudan bezala, hemen orain esan behar dugu, egia ala gezurra den Manezen anekdota, ez? Zoi zuzue, egia ala bezurra dela. Nire uste dut egia dela. Bai, nire ustez baita, osea... Nire ustez egisa. Hombre, errezagoa da anekdota egiten anekdota bat esatea, ez da? Edo... Bai, egia, egia da, niri hau gertatu zitzaidan, pixkat surrealista da, izan ere, bizikletaren erradia guzti zapurtu nuen. Nik Manez tipo zintzoa dela uste dut, eta nik beragan. Bai, egia da. Nik joan nintzen hor bizikletan, eta kurra baten, hainka ez nuen mugitu, eta sartu zitzaidan bi erradien artean. Jauzi nintzen bizikletatik hor, kriston jaleoa, danak niri begira, eta igual 15 minutu tardatu nituen nire hainka bizikletatik ateratzeko, bizikletaren erradietik ateratzeko. Ez dut inoz horrela berek ikusi binetan, No, gehiago kontatzen da berria. Nik daukat... Eta bere maneskeria. Hori da. Nik daukat baita anekdota bat. Ez da nire anekdota, baina, bueno, sinestu egin beharko duzu, Bueno, edo ez. Bueno, hau zen nire ama, gaztetan, futboleko talde baten zegoen. Da, futbolera jolazten zuten. Da, baten, heldu ziren, ez dakit nora, ez dakit. Baina, autobusean, heldu ziren talde guztia, eta autobusa aparkatzerakoan ezegoen lekurik kotxe bat txartu aparkatuta zegoelako. Bueno, nire ama eta bere taldekoek autobusitik bajatu zuten, eta behau kotxie, txartu aparkatuta zegoen kotxea, denen artean hartu zuten, igo zuten, eta lekuz mugitu zuten. Gero, autobusa bertan ere sartzeko. Ze uste duzue? Historia hau egia dela, ala gezurra dela. Ez que ez dakit, euskaldunak oso brutoak esan nahi direk dela, ez? Nik uste dut egia izan nahi direk, ze uste duzuek? Errekalen zurra handitzen dagoela. Bai, nire ustez, baita, Mikel esaten dudan bezala, nire ustez gezurra da. Gezurra? Bai, nire ustez betetziak eta etorri da... Hori da, osea, pizkat, gezurra da, ez, eta... egia da, Benetan, hau nire ama kontatu dit, da egia da. Bere futbol taldeko neska guztiek hartu zuten kotxea eskuetan, igo eta lekuz mugitu zuten. Baina zen bat ziren auto bat. Ez dakit, 11 baino gehiago, ez dakit. Bueno, orain Mikelekin hasiko gara musika atalarekin, ez da, Mikel? Bai, klaro, baiet, dene gustatzen zaigu belarrietan soinu binak gure tinpanoak mugitzea, ez da? Musikari jarraiben emanez eta gure gaia jorratuz, musikari buruzko bizpairu bitxigeria dakarguz. Bueno, musika denok entzuten dugu, gure eguneroko bizitzan, dutxan, txampuarekin gaudenean gure burua igurtzen, lagunekin joaten garenean, eta musika beti gure bizitzan oso argi daukagun gozaba da, eta bueno, balzen egiten entzundako musika eta oroitzapenak ez direla burguineko zati berdinean gordetzen, eta horregatik Alzheimerra duten pertsonak beraien iraganeko doinua gogoratzeko gai direla. Wow! Egia esan da oso kuriosoa, ez? Azkenean, Alzheimerra duten pertsonek ez azkenean astiro gauzak hasten dituzte, baina musikaren oroitzapena izatea oso kuriosoa. Bai, honek erakusten dugu musikak duen indarrak. Eta superpolita da. Oso polita da. Bere bizitza ahaztu duen norbaitek musika gogoratzea, horrek esan nahi du musika garuneko beste zati batean gelitzen dela. Bai, eta baita osagian, pertsona horri abesti konkretu bat asko esan nahi du, edo adibidez bere abesti gogokoena, edo
ba, orduan, ba, hori baita gogoraraztea oso polita da niretzat, en plan, handia izatean, ba, agian, ez ara akordatzen, gogoratzen, ba, segan duzula atxo edo segan duzun atxo, ba, hori, baina hori. Beste bitxikeri baneo zuen entzun? Bueno. Bai, ez? Zuek mundua nola ulertzen duzue? Nola mundua? Mundua. Ba, nik ez dut ulertzen. Hola, filosofiko ipintzen. Filosofiko? Bai. Platoniko. Mundua, ba, ez da hitz, ba, bizitza sortzeko egin den zer hori da, ez da? Bai, ez ustez. Eta mundu ulertzeko dugun modua, entzuten dugun musika motak asko baldintzatzen du. Ez da berdin egunerokoan roka entzuten dozunean, edo musika lasai entzutian. Roka entzuten bozu ikusiko zu diaurroa kaletik, eta entzuten bozu... Ba, fonotik entzuten gauden lau teiatu kanta, azkenan oso lasaia da, oso lasai gaude, denok. Azkenan orain, esan berdin izango harinako talak ipini duen roka bestiak entzuten. Aldatzen badu agian musika orain, ba, gure mood edo gure pentsamenduak aldatuko dira. Gure orain, ba, man esan duen bezala oso lasai gaude, baina adibidez, jartzen badu edo rock edo reggaetoia edo, ba, aldatzen da gure mundua ikusteko egoera, bai. Metallica gutxi hau eta Beethoven gehiago kaletik. Hori da. Hortaz gain, musika altu entzutiak denbora laburragoan edariak azkarragoa edatea eragin dezake. Ontsa ulertzen dozu ez haitxik imintzen dozkuen musika altua tabernetan? Eta hau ez da tabernetan bakarrik gertatzen, supermerkatuetan ere berdina gertatzen da. Supermerkatuetan musika lasaia entzuten baduzu, horrek esan nahi du, zu ere lasaiago ibiliko zarela eta denbora gehiago ibiliko zara supermerkatu. Baina aldiz, jente asko dagoenean musika harina edo roka eta horrelako musikak enpitzen dituzte, harinago erosteko eta harinago bertatik joateko. Hori ditzako eremu askotan gertatzen da. Beraz, hartzen ditugun mozkorrak diskoteketan jartzen dituzten dezibelo altuen errua dira, Ez da gure errua. Hori da, nire ustez baita. Beste bat nahi duzue? Ba, bai, ez. 20 urterekin gustuko dugun musika, bizitza osoan gustatuko zaigun musika mota izan ohi da. Ba, espero dute hola izeta, Bai, izan musika mota gustatzen zaizu. Eske, denetarik esaten badut, mundu guztiak esaten dudan esango dut, orduan ba ez dait. Esan nahi duzu, adibide batzuk edo? Bat. Lan abesti konkretuak, ba. Ba ez daki, zuek bakizue abestiren bat asko markatu zaituztenak? Ba, bai. Eskenik ez dait. Bai. Home, orain entzuten gauden kanta nik uste dut mitikoa dela, Bai. Mundu guztiak entzungo du 20, 30, 40, 80 edo... Nire ustez, abesti mota hauek, ba, belaunaldi, ba, entzungo ditugu edo guztiok, ez? En plan, gure aitak, gure gurasoek hau entzuten dute. Gure semeak entzungo dute hau. Klasean entzuten dute hau. Unibertsitatean hau entzuten da. Festetan hau entzuten da, osea... Sekula hilko ez diren. Bai, hori da. Klasikoak. Beti gurekin daudeneak. Bueno, ba, horre, baina nik ez du nahi esan, ba, hori abesti klasikoak edo, ba, euskal munduan normalako, baina, osea, gehien bat, gaur egungo abesti bat, uste duzuna, zuen bizitza osoan berriz ere askotan entzungo duzuela. Segin izango zen, abestiri. Gehien? Bai. Patxuru. Ah. Rosario Floresena. Hori bai, kantu polita. Bai. Patxuru! Hori bai, kantu polita. Bueno, gu nahiko mutil kuriosoak gara, eta, bueno, galdetegi bat egin dugu gure mailan. Gure ikaskideen artean gehienek roka, ze genero entzuten duten. Eta ez asmatu ze urten den. Gure ikaskideen artean gehienek roka eta reggaetoia entzuten dute. Bai, bueno, jendea dago, ba, bozkatu duena, ba, aukera guztietan edo. Bai, hombre, argi dago, baina... Ze kategoria egon dira? Ba, egon dira reggaetoia, edo trapa, esan daigun. Bai. Gero roka bebai hortik ibili dela uste du, bueno, rokarekin batera punka ere jarri genuen azkenean, naiz eta berdina izan oso antzekoak dira, eta gero popa, eta gero beste bat. Gero bai askok beste bat erantzun dute, baina nik uste dut azkenean beti hor dagoela rock, pop, reggaeton, hortik ez garela asko irtetzen, ez inok ez du entzuten Beethoven edo Mozart. Viva Beethoven. Bai, oso musikari onak dira, baina gaur egun, bueno, modan ez daude edo, baina, bueno, entzun barko lirateke gehiago. Badaude pertsona guztirako. Bai. Bueno, ba, oraingoan bagoaz filmen buruzko zati honekin. Hemen jartzen dizu abesti bat.
Beno, entzun berri dugun abestia, Gladiator pelikulako abesti ezagunena da. Badakizu ze pelikula den, Gladiator? Claro, baietz. Bai, uste dut guztiak ikusi dugula, hemendik. Bertan ikusten dut, gehien bat egun hauetan Euskal Herrian egiten duen hotzarekin eta gure egun hauetan hori Euskal Herriko hotzarekin eta gabon sentsazio honekin ikusteko, pelikulako ikusteko momentu zoragarria da, ezta? Bai, azkenean Euskal Herrian hotz handia egiten du, eta hotz horrekin ez, nik uste dut plan osona dela Netflix ikustea, sofan, mantarekin, eta barrez. Bueno, ez aizguzu pare bat pelikulei buruzko kuriositate edo bitxikeria txikitxo batzuk. Bai, horretik Gladiatorekin hasi naiz, badalako gaur eguneko pelikula oso esanguratsu bat, ezta? Eta hemen ditut bitxikiri batzuk. Esaiguzu. Zenek izuen Gladiatorren, Joaquin Phoenix, bakizu nor da Joaquin Phoenix? Bere odolezko makillaje gabe geratu ziren, berari jarri zioten guztiagaitik. Hainbeste odol makillaje jarri zioten, ez zirela, kargamentu gehiago barik geratu zirela, eta gehiago eskatu behar zutela. Normalik guztien duzu hori. Nik uste dut, hainbeste inbirtitu dituzu pelikulan, eta makillaje bat alditzea, nik uste dut oso kutra dela. Bai, osea, makillajea puntu importantea da filmetan, ez? Tomat Orlandok, Joaquin Phoenix kontratatu behar. Horrela noa. Bakizue nola odol makillaje barik geratu zirenez ketchuparekin improvisatu behar zen zutela? Hori nire uste lotxagarria da, en plan, ketchupa erabiltzea makillajean edo kutron, osea... Produktorak €1.000.000 ipinita gero, filmean ketchupa, agertxa... Mayonesa Hellmann's bezala da, osea... Hori da, eta imaginau, useina, zelako useina izango zuen, gero... Kiratxa, hori da, kiratxa. Eta artean gero aktuatzen Eulixekin musuan, lotxagarria. Bueno, eta orain baita ere beste... film batekin, zer ikusi zuen El Padrino ikusi duzu, ez da? Lehenengo... Baniaz. Nik bez. Ez duzu ikusi? Igual, zuk esango duzuna eta gero, igual, gabonetan ikusi. Nik bai. Bueno, gabonetan oso ondo dago ikusteko. Badago esena bat, nola, zaldiaren buru bat agertzen da, oi batean, izanen azpitik, zaldiaren burua, nola, odolez beteta eta hilda. Zer ikusen zaldiaren buru hori benetakoa dela? Benetan? Benetan dizutela zaldi bat, eta bere burua hor jarri. Zaldia hil zuten estena horretarako? Ez dakit horretarako baina... Francis Ford Coppola superanimalista, osea... Flipas. Gaur egun Pac-Ma, vamos, iría por él a cuchillo. Bueno, eta hemen noa azken bitxikeri honekin, ea ezagutzen duzuen soinu hau. Bakizu, bere jartzen dizuet, bakizu ze abesti den hau? Osa, ze soinu den hau, barkatu? Hauntzaren garrasi, ez? Ikusten duzuenez, garrasia raro bat da. Hau, Wilhelm garrasia ditzen da, eta 1991an sortu zen pelikula baten, eta pila bat pelikulatan agertzen da. Nola, adibidez, ikusi duzuen Malditos Bastardos, bai, ez da? Bai, hori. Kriston pelikula. Malditos Bastardos, Star Wars, milaka pelikuletan agertu da. Eta, lehenengo hasi zen, nola... 1991ako Distant Drums izeneko filmaten agertu zen, estra bat disparatzen zutenean, fletxa batekin, soinu, garrasi hori nola soltatzen zuen. Baina gero, hartu zuten eta broma interno moduan, pila bat pelikulatan sartu zuten. Beste pelikula oso mitikoa eta betianik ikusi izan duguna Titanic da, ez da egoi? Bai, Titanic. Titanicekin ere baita badute nola bitxikeria batzuk. Zer ikusuen Jackek Roseri egiten dion marrazkia nola James Cameron filmaren zuzendariak egin zuela. Nik datu hau ez nuen espero, Nik ez nuen ideiarik.
Ba, eta gainera esku eskerrarekin egin zuen, bera eskertia izan da, gainera. Merito gehiago. Bai, nire ustez hori, ba... Entzuten ari zareten eskerti denoi musu bat, Bai. Eta hau tragiko, pizka tragikoa, baina rodajeko ura, hain hotza zegoen aktore batzuk hipotermia ere hartu zutela. Pelikulan bezala. Benetako pelikulan bezala. Zer dirudizue horri buruz? Hau da, nik lan egiten badut eta lan egiteagatik, hor, itxasoan uran, hor, hipotermia hartzen badut, joe, nik esatu egingo nintzen, Bueno, baina esaten dute eurotza zirkulazioaren dako ona dela. Bai, nire ustez bai, ez? Hori esaten dute. Txarrean niña. Baina, bueno, orain Kimetxekin Gabonen inguruan hitz egiten ibiliko gara. Bueno, afinak eta gero, pixka bat relazionatzen dugu filmak ikusteko momentua, pixka bat, mantza beroa, txokolate bat, pixka bat gogoratzen digu Gaboneko momentu eta ba. Eta momentu niretzako, urteko momentu politiena Gabonak, familiakin egoten garelako, eta lagunekin kanpoan, pixka bat zer eskatuko dugun orentxer hori eta bar. Eta kapitalismoarekin. Bai, hori, osea... Eta kontsumismoarekin. Bai. Bueno, Gabona ez da berdin aleku guztietan, eta ez da berdin ospatzen. Espainian 12 match jaten dira kanpainetan erritmoan, baina Danimarkan adibidez platerak hausten dira, lagunen artean sorte ona erakatzeko. Eta Japonian adibidez Gabonak ez dira ezagunak. Ohikoa da kafeseko oilasko frigitua janda ospatzea. 70ko hamarkadako publizitate kanpaina arrakastatsu baten ondorioz. Nola da, Dinamarkan platerak hausten dituzte? Danimarkan hori da. Flow boda judia edo. Bai, mororlez hori. Ba, imaginatu, Gabonetan, karakola jan beharrean, KFC-ko oiazko prigitua jatea. Bueno, baina oso urrin joan gabe, Segovian txerrikia mozten dutenean platerra botatzen dute. Bai, hori ikusi nuen, atxo. Bueno, bai. Segovia da, no... Akueduktu polita, Bai, nahiz eta Segovia Espainia profunda izan, akueduktua oso polita da, nire ustez, Bai. Azkenean, munduko leku bakoitzak berera ospatzen ditu, azkenean. Gauza, barregarri moduan, etxan behar daukan dire lagun batek akueduktuan pixe egin zuela. Hor bai, ura zegoen, Eta zioten multari jarri ala zer. Ez dakit. Eta, bueno, hainbat bitxikeria kontatzeko daukagu Gabonetan, adibidez, Islandian 13 aita nobel daude, eta bakoitzak nortasun bitxia du. Esnea, arrautzak, labanak, lapurtzen ditu eta bihurrikeriak egiten ditu egunero. Ezagutzen zenuten? Nik ez. Bueno, joder. 13, hori da, como Jesusen apostolak edo. Bai, Islamiako azken afaria, Bueno. Gero, Leonen, antxina oilar bizi bat jartzen zen Gabon gaueko maietan. Bizirik? Nona? Eta ez zituen ardokopak botatzen. Bueno, hau izan da... Bueno, bai, en plan, egoi esan duen bezala, bukatu baino lehen, abesti bat daukagu, ez? Bai, gaur, beste talda gaipatu den moduan, Egoi Rekalderen emekin dauden Egoi Rekalderen urtebetetza dira, eta mesedez erradeziotik, ipini kantutxo bat, mesedez. Denok abestera, Bai, denok batera, Etxean kantela bat hartu eta... Da, zorenak Egoi Rekalde, 18 urte. Ja, prisiora joan daiteke, Zuri... Ez duz ikusten, baina supergorria dago, Ja, gartxelera, ez? Joan daiteke, bai. Edo denei atera, Zorionak zuri
Zorionak, Zorionak, rekagale, zorionak beti. Zorionak egon! Zorionak rekal! Bueno, eta hau izan da dana, eta urrengora arte, espero izan dugu hau disfrutatzea eta urrengoan ikusiko gara. Musu bat. Hala, Urrengora arte bai, eskerrik asko! Pasa un traguito de eso pa' quitar la pena, chacho. Te he conocido y te quiero mazo. Amigos correr directitos hacia tu vaso. Intento mejorar pero sigo siendo un fracaso. Métete de la botella de la litera en el cerebro. Por eso no sigue la guardia civil. Chapé la bañía ni nunca nos pilla. Por eso me merezco un pinchito de tortilla. Amo Dios con soldado, amo Tutsi en Isla Día. Vidalita color ashimela. Zuntzen bada maitia jakin merezi izan duela. Bizitza oso bat borrokan utxiaren kontra korrikak dordoka. Kaixo guztiei! Bitxikerien atal interesgarria entzun ondoren, Euskal Ekitaldiei buruz hitz egitera gatoz. Pasaren astean entzun bazenuten, Nafarroako bertso jaialdiari buruz hitz egin genuen pizka bat. Zeinetan aipatu bezala, Sabati Arregik irabazi zuen txapela. Gainera, bere anaia Josanekin abestu zuen buruz buroka.
Finaleko politena hori izan zela esan zuen, buruz burukoa bere anaiarekin abestea. Hori da, amaierako aigurra aipatzekoa izan zen, horri buruz hitz egin honen pixkat, eta bukaerako esaldiak edo bertsoak oso politak izan ziren, hausnartzeko kontua esan zuen, eta honako hau esan zuen, lo hartu eskero, lur honek ez du hizkuntzarik eramango, eta hizkuntzarik ez duen herri bat, ez da herri izango. Bai, pasaren asteko atalaz asko gozatu genuen, baina gaurko honetan korrikari buruz hitz egitera gatoz. Duela 6 egun jakin genuen zein izango zen 24 korrika honen kanta, eta orain pilpilean dagoen gai bat da. Naiz eta ekitaldi oso famatu izan korrika denek ez dute ezagutzen. Gu, Irati, Maider, Araitz eta ni Maren gara, eta euskal kulturaren ekitaldi garrantzitsu bati buruz entzun nahi baduzue gurekin geratu. Lehenik eta behin Maider, zer da korrika? EAek antolatzen duen ekitaldi bat da, Euskal Herri osoan zehar egiten den euskararen aldeko ekimenean. Euskararen aldeko kontzientzia suspertzea eta euskaltegien eguneroko lana indartzeko dirua biltzea ditu helburu. Datorren urte honetan 24. korrika ospatuko dugu, baina urte luzez ospatutako zerbait izan da. Beraz, araitzekin, atzera egin eta korrikaren historia zentzungo dugu. Bai, Maren, zuk ongi esan duzun moduan atzera egingo dugu. Lehenengo korrika aipatzeko kontua dela esango nuke, 1980 ospatu zen, gainera gertu daukagun herri batean hasi zen, Oñatin hain zuzen ere. Korrika horretan Xabier Peña omendu zuten. Eta zein lelo izan zuen lekukoakoa? Begira, zuk ere esan bai euskarari leloa, eta dirudienez hori izan zen, simplea baino sakona, ezta? Bai, txikia, lekuko batean sartzeko modukoa. Urte horretako kantua entzungo dugu, ezta? Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Korrikaren amaieran ekitaldi bat egin zen, korrikaren amaieran beti egiten da ekitaldi bat, eta ekitaldi horretan, urte horretan, Julen Kantzada honako hau esan zuen, Euskal Herriaren alde lan egitearen bizia galdu dutenak, Euskal Herriaren alde lan egitearen kartzelan usteltzen daudenak, hori esan zuen, hori omenaldi moduko bat egin zien, eta polemika pixka sortu zuen Julenek esan dagoak. Bai, hori egia da, esaldi hauka entzun da, frankismo garaiera jo dezakegu. Garai oso gogorrak izan ziren, Euskal Herrian batez ere. Eta Euskaldunek bizitako zapalkuntza ez dugu inoiz ahaztuko. Hori da, egoera aratzak ziren benetan. Kalean euskaraz hitz egitean bazenuen, isunak saso eta ondorio larriagoak eduki altzen dituen. Eta jende asko kartzelaratuta egon zen. Bai, familia askok bizitako sufrimendua harritzekoa da. Nire kasuan, monaren osaba kartzelaratu zuten, eta mota honetako zigorrengatik familia askotan euskararen transmisioa gauzatzea oso zaila izan da, agian euskarariko beldur moduko bat zabaldu zelako. Eta urte batzu ez, Euskal Herriko iaia leku guztietan galdu zen, baina orain eskerrak garaiak aldatu diren, eta nahi izan ez gero euskaraz bizi gaitezke normaltasun batean esango dugu. Gainera, aipatzekoak dira eskoletan sufritzen ziren zigorrak, ez? Nire aitonak eskolan euskaraz hitz egitearen izugarrizko zigorra jasan zituen, golpeak edota hartaburuen gainean belauniko liburu batzuk eusten ere egoten zen. Nire familiaren kasuan ezen beldurrik zabaldu, kontrakoa zabaldu zen, euskararen alde borrokatzeko edo euskara maitatu eta zaintzeko nahia zabaldu zela esango nuke. Baina harritzekoa da, une latz horietan nola heldu zioten hizkuntza honi, ez? Eta bestalde, egunerokoan ez dukola inongo arazorik, larririk esanez, gutxiestu egiten ari da hiztun kopurua, ez da? Bai, hori horrela da. Horregatik, euskara mantendu zuten horrei guzti eskerrak eman behar dizkiego, ahi gabe gaur egun ez ginateke inor izango, eta gure hezkuntza ez liteke bizirik jarraituko. Bai, eta oneraria azken sustraiak taldeak sortziko txikian abestian duen esaldi esanguratsu bat aipatzea gustatuko litzaidake. Honela dio esaldiak, hizkuntzaren artisau izan zirenengatik dirau gure ahotsa bizirik. Euskararen egoera eta hizkuntzaren transmisioa aipatu ditugunez, egokia iruditu zait esaldi hau zuekin partekatzea,
esaldiak oso ondo islatzen duelako lehengo eta gaur egun bizigun euskararekiko egoera hori. Bai, Maren, zurekin oso ados nago, gainera argita garbi plazaratu dute letran gaur egungo egoera, egia esan, bai. Eta galdera bat, zuen ustez garai horrietan korrikak bizirik irauteko almena izango luke egoera kontuan izan da? Egia esan nik ez daukat honen inguruan iritzi garatu bat, uste dut galdera zaila dela. Baina euskara bizirik mantentzeko kriston borroka egin zuten gure aurrekoek, eta ikusi da nola debekoen gainetik garaipena lortu zuten, eta euskara aurrera atera zen ez, horregatik gaur egun euskaraz bizi gaitezke. Beraz esango nuke korrika garai horretan ospatuko aliz beste borroka bat izango litzatekela, eta nahi izatekotan eta naiz eta zapaldu izan aurrera aterako zela. Begira, bitxikeri bezala, frankismo garaian, Iruñan, aberri eguna ospatzeko, badakizuenez, aberri eguna ospatzen da urtero, eta gazteluen parantzan elkartzen ziren kafea hartzera normaltasunean, eta globo aerostatiko batean jartzen zuten ikurriña bat, horrela disimulatuta aberri eguna ospatzen zutelako. Eta horrela poliziak ezin zioten inongo errurik bota. Bueno, eta garai gogorrak alde batera utzita, beste bitxikeri bat, hainbat ikastolan baita korrikari buruz korrika txikia antolatzen dute. Zuek ospatzen zenuten? Bai, nik egiten nuen hori nire ikastolatik, gainera korrikako 2 urte jarraietan lekukoa eramantea tokatu zitzaidan, eta oso pozik hartzen nuen lekukoa korrika txikian, oso pozik eta arro joaten nintzen lekukoarekin aurrean, eta beste urte batean pankarta eramatea tokatu zitzaidan, lekukoaren atzean joan arren oso arro eta pozik sentiten nintzen, azkenean aletxoa jarri izan naluelako horrelako ekintza batean. Nik ere egiten nuen, herriko ikastetxeenak elkartzen ginen elkarrekin korrika eginez, eta denok behin batera geudenan, elkarrekin kantatzen genuen urte horretako kantua eta elkar dantzatzen genuen. Bai, nik ere urte luzez egindako gauza bat izan da. Eta egia esan da oso polita zen eskola osoa horrelako ekitaldi batean elkartzea, eta hori itzapen oso onak ditut ikastolatik. 2026ko martxoaren 19an atarratzek emango dio hasiera korrika honi, eta 10 egun beranduago Bilbon bukatuko da. Hainbat erakundek parte hartuko dute. Lekukoa eskuz pasaten aldatzen joango dira erakunde bakoitzako ordezkariek. Ekitaldian zehar musika eta jendearen motivazioa dugu erdigune. Alaitasunez pasatuko da lekuko hori, bata besteari, den lekua eta den ordua izan da. Bai, Irati, ongi esan duzun moduan, musika dago erdigune ekitaldi honetan zehar, eta pertsonalki korrikatik gehien gustatzen zaidana beti abestiak dira. Egia, gainera korrika ospatzen den urte guztietan ateratzen dute abesti berri bat, eta talde ezberdinekin. Bai, ala da bai, badira hainbat euskal talde korrikaria bestea egin dutenak, esaterako Goze eta Garri Esne Beltza eta badabre beste hainbat talde. Eta kantuz eta artistez ari garela. Joan zen barikuan, hau da, abenduaren 12an, korrikaren kantu berria estreinatu zen Zetak musika taldeak eginda. Maizuz Zugarramendi eta Erremun Martinak laguntzarekin. Zati bat entzungo dugu. Zugeren itzala, Santa Grazitikan, Zarra Gaztelura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura, hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan, zergar euskara beraz bagara, Maixux eta Erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Xiberutikan mendebal. Bueno, eta zer iruditu zaizue? Bueno, nire ustez agian, zeta gainbalotuta dago, alde guztetan dago, programa guztetan dago, eta bestia ez iruditu korrikako abesti bat, baizik eta zetaken beste abesti bat iruditu zait, oso monotonoa iruditu zait, eta gainera esango nuke, ez dela korrikak espero zuen abesti bat, estilo aldetik beti izan delako ska, rock edo trikiti eta panderoko estilo bat, eta egia esan da nire asko zait gustatu, zetaken abesti bat iruditu zaitalako, eta ez korrikako abesti bat. Bai, zurekin bat nator, baina aipatu behar dut ere, musika estilo berriak entzutea beharrezkoa dela, eta hori betianik pentsatu izan dut ez, batez ere ezin garelako urtez urte estilo berdina entzuten bizi,
Zetaken proiektua Euskal Herrian zerbait berria izan da eta harritzekoa da izan duen arrakasta, eta alde batetik nik ere arrakasta hori guztiz ulertzen dut. Baina uste dut hainbesteko boom honek ere eragina izan duela euskal musikan. Bueno, eta batzuen ustez, zetak euskal kulturaren ideia utopikoa bereganatzen ari da. Agian horrek arazoak ekar ditzake. Ba, ez nago guztiz ados. Zetak bezalako talde batek euskara sustatzen lagungarria izan dela esango nuke. Naiz eta beste musika estilo ezberdin bat izan, azken finaz euskeraz da kantua eta horrek laguntzen du, ez? Eta euskararen arira, euskaraldia da beste ekitaldi garrantzitsu bat. Berez, euskara bultzatzeko ekimen bat da, baina honen inguruan ikuspuntu ezberdinak daude. Batzuk diote, egun batzuez txapa bat jartzeak ez duela onurarik, baina denak du beti garrantzi bat, ez? Zer uste duzu, Bueno, baina itxoin ez, lehenengo azaldu berko zer dan, ez? Bai, hala da. Euskaraldia euskara ulertzen duten hiztunen hizkuntza ohiturak aldatzeko ekintza soziala da. Euskal Herri osoan eragiteko sortua. Ekintzak herritarren hizkuntza praktika aktiboa eta euskararen erabilera handitu nahi du. Eguneroko harremanetan euskara lehenetsi eta 11 egunetako praktika sozial masibo batera bildu gaitesan. Bitxapa desberdin aurkitu ditzazkegu, ahobizi eta belarri prest, izeneko gi esaten duten moduan, bat ahoarekin du zerikusia, eta kasu honetan euskara saritzeko gai zarela esan nahi du. Eta bigarrena berriz belarriari egiten dio referentzia, hau da euskara ulertzeko gai zarela. Parte hartu nahi izan ez gero, maiatzaren 15-tik 25 tartean izango da. Hori da, eta txapak nahi izatekotan zure herriko udalera joan eta 5 euroengatik trukatzen dizkizute. Bueno, iritzekin jarrituko dugu. Maider, zer pentsatzen duzuzuk ekitaldi honen inguruan? Ba, agian hiri handietan benetan saiatzen diren pertsonentzako lagungarria izan daiteke, baina ikasten ari direnentzako, baina ez dut uste egoera aldatzeko inpaktu gehiagin duenek. Ja, bai, gainera badago jendea astea bukatu orduko txapak kendu eta gaztelaz hitz egiten hasten direnak. Bai, arrazoi daukazu, nik pertsonalki horrelako hainbat egoera ikusi ditut. Badago jendearen naiz eta ahobizi txapa eraman gero gaztelaniaz egiten duela eta harritzekoa da. Gaztelaniaz hitz egin behar baduzu, zertarako jarri txapa ezagian euskaldun itxurak egiteko edo zer, ez dakit. Bestalde, guztiz instituzionalizatu den zerbait dela uste dut, 11 egunez politikari guztiak telebistan ateratzeko txapa jartzen dutelako, eta beste urte osoan zehar euskarari garrantzia emateaz hasten direlako. Agian politikari gehienak ez, baino guztiek iaia. Bai, hori egia da. Geroz eta jende gutxiagok euskaraz hitz egiteri uko egiten diola, eta teorian horrelako ekitaldiak lagundu beharko luketela. Baina azken finean, gero eta jendeak beren aldetik bai jarri beharko luke euskaraz hitz egiteko txapa hori kontuan eukin gabe, ezta? Bueno, eta parentesi moduan baita korrikaren gaiara itzuliz, eskertu beharko genuke agian Nafarroako egoera kortuan hartuta oraindik korrika pasatzen dela hortik, ez? Bere garaian egon ziren saiakerak gobernadore zibilaren aldetik korrika Nafarroatik areagozteko eta. Bueno, euskararen egoera gaur egungo egoera zaila dela esango genuke, nik uste dut Laurok berdina esango genukela, eta batez ere ez delako ofiziala Euskal Herri osoan, gure herriko hainbat pertsonek ezin dute euskaraz bizitza bat egin, ezin dute euskaraz ikasketarik egin, eta aldatu egin beharko litzateke egoera, ez? Adibidez, iparraldean, basoa euskaraz egiteko ekitaldiaren edo aldarrikapenaren, hori aldarrikapen oso handia dago, eta azken urteetan, lortu arte jarraitzea dute helburu eta nik uste denon lagundu beharko genukela hori lortzera. Hori da, entzuzen ere, gainera esaterako Nafarroan geroz eta gaztelania hiztun gehiago daude, eta hegoaldean geroz eta zailagoa da ikastolak egitea. Eta aipatutako moduan, Nafarroa ez dago onartuta euskara hizkuntza ofiziala bezala. Hori horrela da. Eta horren ariran, pasaren asteko greba aipatu beharko genuke. Euskal ikasleok Euskal Herriko hiriburu guztietan elkartu ginen, azken batean gure hizkuntza euskal hizkuntza hori aldarrikatzeko. Denborarekin egoera hobetzea da helburua, baina askok euskararen etorkizuna beltz ikusten dute. Gai honetaz ari garela, gauzatxo bat aipatzea gustatuko litzaidake. Asteartean Instagramen egin eta albiste batekin egin nuen topo, honela dio titularrak. Nafarroa osoan euskararen ofizialtasuna aldarrikatu zuen atzo Euskalgintzaren Kontseiluak. Aekako kontuak igo zuen albiste hau, edo gutxienez nik hor ikusi nuen, eta ipagarria iruditu zaitez, justo orain euskararen egoera horretaz hitz egiten gabiltzalako, eta Aeka ere aipatu dugulako.
Bueno, nik uste denok batuta lortu dezakegula Euskararen egoari buelta ematea, denon esku dagoelako eta urtetan zehar ikusi dugu denok elkartuz gauza handiak lortuta egin daitezkela. Orduan nik uste denok batuz lortu dezakegula. Arrazoiak azuaraitz. Euskaldunei euskal kulturak batzen gaitu, eta horren barruan puntu garrantzitsu bat musika da. Beraz, zer iruditzen zaizue orain korrika ari garela gure kantu gustuken ranking bat egiten badugu? Niri oso ongi iruditzen zait. Niri orokorrean korrikako kantu gehiena gustatu zaizkit. Baina batekin geratu beharko nintzen, 19. korrikarekin geratuko nintzaketeke. 2015 urtean ospatutako korrika horrekin. Urepeleti Bilbora. Urepeleti Bilbora, abiadadin korrika, euskara kanpora eta denok korrikara, dio kantuak. Simplea, baina oso argia. Korrika horren kantuak eta dantzak asko markatu zigun denbora luzez lagun artean kantzatu eta dantzatzen aritu ginelako. Durangoko liburu eta disko azoka omendu zuen korrika horrek. Azokak 50 urte bete zituelako. Kantua hainbaten artean egin zen, Sautrel olerkean oinarritutako hitzekin eta oskorrik egin zuen musikarekin. Honela dio kantuak. Euskara da kanporata denok korrikara. Euskaldunak herrietan ahaldun gaitezen, eta gure mintza eraz denok arrogago zen, gure beletik Bilbora lekuko agidatzen. Izakatea eten gabe oro graster. Eta konta idazue, zuen kantu guztonkoena zein da? Zuk ongi esan duzun moduan, niri ere korrikak dituen abesti guztiak edo, iaia guztiak gustatzen zaizkit. Kakotzen artean ranking hau betetzeko aukeratu dudan abestia 18. korrikarena da, Esne Beltza taldeak egin zuena. Izenburua bagoaz da eta niretzako korrika hori berezi izan zen batez ere nire herritik pasatu zenean lekukoa eraman nuelako. Aipatzekoa da abestiaren lehenengo esaldia, bagoaz Euskal Herritik mundura. Simplea da, baina hausnartzekoa ere ez. Urteetan zehar korrika mundutik nola zabaldu den ikusi dugu eta ekitaldi honen lehenengo urteak ez ziren agian hain famatuak izan. Baina azken urte hauetan ikusi dugu ekitaldi handia dela Euskal Herria eta esango dut Euskal Herria kontuan hartu gabe 23. korrika 4 kontinente eta 45 hiritan ospatu zela. Beraz, ikusi dezakegu ez dela soilik gure herriko gauza bat, gure herritik kanpora ere zabaldu dela. Hemen euskaldun izatea bezalako dudarik ez da. Hemen ez dago euskararinako askatasunaren aldeko itxaron. Bueno, niri eganek egindako abestia asko gustatu zitzaidan. 3. korrikako abestia egin zuen, abestia hasieran honako hau dio, indartu behar da euskara, nik ala uste dut euskarak indarra behar duela bizirik mantetzeko, baita etorkizun oparo bat izateko ere. Gainera aurretik aipatu duguna dio. Alferrikan da ikastoletan hizkuntza bat ikastzea gero kalean gure artean inoiz egiten ez bada. Lehen aipatu dugu euskaraldiaren kasuaren antzekoa da. Denbora jakin batean edo tokin jakin batean bakarrik erabiltzen bada gure hizkuntza euskera, gure hizkuntza jai dauka etorkizunari begira. Eta abestiari buruzko informazio gehiago aipatzeko, abestia 83an egin zen, urte horretan korrika Baionan hasi eta Bilbon bukatu zen, eta izan zuen lehenoa honako hau izan zen, euskeraz eta kitxo. Eta omendua Gabriel Aresti Segurola euskal idazle eta poeta izan zen. Korrikagoaz iritsi arte gure herriko helmugara, gaurretarako lehen urratsa indartu behar euskara. Alferrikan da
ikastoletan hizkuntza bat ikastea, gero kalean, geure artean, inoiz egiten ez bada. Horregaitik herriko ekintzak, noizean behin esnatzeko, hain beharrezkoak baitira, nahiz izan batzu aurkako. Ia segiban, irentsi arte, kilometro, gure herriko bide guztiak, naiz korrika, naiz geldixo. Bueno, eta ni azkeneko bezala klasiko bat aukera dut, oso famatua, zirkorrika. Sare sozialetan tren biralak egin ziren eta guzti abesti honekin, eta zelako arrakasta ez, lekuko ordez kalimotxoa eramaten zuten. Bueno, batzuk izan zen 2017an egin zen 20. korrika den abesti ofiziala. Xabier Zabalako konposatu zuen, eta Iruñeko jarauta 79 txarangak interpretatu zuen, nola ez, Iruñea. Eta bere soinua txarangaren erritmoarengatik bere izen da, eta horrek jai izaera, herrikoia eta berbera giroa eman zion lasterketari. Izenburuak batzuk goiburuarekin jolasten du, eta mezu nagusia helarazteko norbanako euskararen kausa kolektiboa parte hartzeko beharra esaten du. Leloak honela laburtzen du. Batzuk eta bat nik, bat, denok bat. Gazteleraz agian ulertzeko batzuk, uno tu, uno yo, uno, todos uno. Pertsona bakoitzaren ahaleginak funtseskoak dira azpimarratuz, entzongo dugu ba. Ze kanta polita egia esan, Asko gustatzen zait niri behintzat. Hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, batzuk eta bat, nik bat, denok bat, bat eta batzuk gara ona, euskara bat mundu bat. Biurteko ekilibristak, suirenzle optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri garoko gara. Zer nolako kantu politak entzun ditugun egia esan. Kantu honek niri behintzat oroitzapen asko eta anekdota asko ekartzen dizkit burura. Kontako aldidazue bizitako bateren bat? Bai, nik pertsonalki ez dut ezer horrela super kontagarria bizi korrikan, baina oso barregarria iruditu zitzaidan, ez dakit duela 4 urte edo duela 2 urte, Azpeitiako edo Azkoitiako barkatu ez dakit, bietako zein herriko alkatea erori zenean, eta bideo hori da oso ona. Bueno, ni korrikin badaukat anekdota bat, korrikan nire erori egin nintzen lan batekin, eta deno gure gainera erortzen ziren, jende asko zegoelako, eta bai, nahiko barregarria izan zen. Eta min egin zenuen? Bai, zera, oso ondo pasa nuen, bai, egia esan, bai. Jode, baina beste jenderekin. Bai, pixkate agobioa sentitu nuen, baina barrepila bat botan nintuen. Nire kuadrilla adibidez, justo kanta honekin agertzen denean jarautako kaleetan, ez dakit zergatik, baina dago koordinazioa eta jende hasten da korrika, korrika balitz bezala, eta egia esan,
aukeratu behar duzu leku hon bat, ze bestela, balantzak daude, eta baina, bueno, jendea ongi pasatzen du, eta batzutan, baita nik esan dudan ez dela tren hori egiten dutela kalimotxoak pasa, badaude edalontziak hor pasatzen goitik bera. Oso ondo paseta zuen. Ba, nik kontago eta anekdota bat, egia esan, azkenengo korrika oso ondo akordetzen naizelako horretaz. Azken finean, ba, juerga egun bat izan zen, eta korrika ba, nire herritik gabeko beratzeak inguru pasatu zen. Eta denok eruden ba, juerga giroarekin, buruan korrikara juteko helburuarekin, baina gauza bat eta bestea dela, azkenean ez ginen korrikara joan. Durangotik pasatu zenean bazken baten ez ginelako konturatu, eta gero gaba osoa eman genuen da motuta ba, korrikara ez jotegatik ez da. Bueno, pasatu daiteke. Galdera bat, zen nahiago zue korrika egitea? Arratsaldean, goiz-goizean, seiretan edo gauean, ze batzutan aukeratu dezakezu, joan zaitezke herri batera eta korrikara joan, eta hor barra ikusi edo. Azkenengo korrikara zaten goizaldeko 4etan pasa zen, eta nik horrelako ordua gustuko ditu. Gainera ostirala izan zen, gaztetxe irikita zegoen, lagunekin afaldu, gaztetxean dantza, bestu, eta horrelako orduta honetan gustatzen zait korrikaretik pasatzea, bai. Ba, bueno, niri esan da, arratsaldez pizkat arratsaldea ja gauan gustatzen zait, agian afal orduan, ba, lagunekin egon, zerbait hartu eta ja korrikara joan, eta gero, bueno, normalean nik Gasteizetik, Gasteiz dana ez dut esango ez, baino zati oso handi bat egiten dugu korrikan, eta gero asteburua bada, pues geratzen gara hortik kaletik dagoelako beti ambiente asko, bai. Ba, nik ere iluntza nahiago dut, bazken baten ba, jente asko batzen delako, eta badagoelako arrazoi bat jendearekin eta lagunekin biltzeko, ez? Zer hobeto korrika baino jendearekin biltzeko. Hori da, nire kasuan, ba, Iruña normalean arratsaldean pasatzen da, orduan ez da oso ordutegi ona, baina, bueno, jende pila bat dago, musika pila bat dago, orduan ambientea gutxienez badago. Orduan, bai nahiago dut joatea, pues, agian goizeko 6etan, lagunekin normalean joaten gara ondoko herrietara, eta goizeko 6etan joaten gara, baina, bueno, Iruña badaka hori, beti zori txarra daukagula. Bueno, ba, oso ondo neskak, inoiz ahaztuko ez ditugun momentuak bizi izan ditugu korrikan, eta kantuak betirako gogoratuko ditugu ere. Bai, kantu horriek irrifarre batekin gogoratuko ditugun kantuak dira, nik uste gehienak, bai, gehienak. Bai, eta, bueno, noski baietz. Eta, honekin gure saioari bukaera emango diogu, ez da, Irati? Bai, horrela da, orain beste batzuen txanda da, ja gauza asko kontatu ditugu, eta. Bai, bizitako momentu zoragarriak albo batera utzita, gaurko saio luze honi amaiera emateko momentua gertu daukagu. Beraz, mikrofonak utziko ditugu, eta gure kideek hartuko dute zerlekoa kirolei buruz hitz egiteko. Bai, orain kirolei buruz hainbat albiste eta kontu entzungo dituzue, aukera hori izango duzue, eta beraz gaia interesatzen bat zaitzue, jarraitu entzuten. Bai, ala da, mila esker entzuteagatik, laster arte. Laster arte, agur. Aio, aio. Santa Grazitikan zarra kastelura eta rigoraren auzolan eredua eskutik eskura hori ere bagara sorgin baten azken kanta itoizko kaletan zergar euskara berez bagara maixux eta erramunen herrian Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri. Ahora, en imagen. Iraia berri baten bila.
Eguerdion eta ongi etorri Jokoz kanpo saiora. Badator asteburua, badatoz gabonak, badatoz neguko oporrak, eta badator goiza bukatzeko azken tantoa. Zuekin, Kirolak. Eguerdion berriz ere hemen gaude Nixa bat. Ni Laia, kaixo. Ni Jon. Eta ni Inge, eguerdion guztioi. Bueno, azken asteko emaitzekin gatoz. Futbolean, gizonezkoen lehian, lehen mailako euskal talde guztiek porrota gogorrak izan zituzten. Joan den ostiralean, Realak, Gironanen aurkako norgehiagokan 1-2 galdu zuen etxean. Gedesen gola ezen nahikoa izan Donostiako taldeak 3 puntuak eskuratzeko. Viktor Chigankov, jokalari ukraniarrak, 2 gol sartu baitzituen azken orduerdian. Horrekin batera, taldearen teknikariaren Sergio Franciscoren azken partida izan zen. Bai, pena handia izan da, gauzak ez baitira nahi edo behar bezala atera entrenatzaile irundarraren eskutik. Larun batean ere, Bartzelonan jokatutako partiduan Osasunak 2-0 galdu zuen. Bartzelonako Rafinha jokalari brasildarrak 2 gol sartu zituen orain dela gutxi estreinatu berriko Spotify Camp Nouean. Galizian, Atletikek 2-0 galdu zuen Zeltaren aurka, Nico Williamsek huts egin zuen penaltian eta Bilboko taldea 7. postuan kokatzen da. Horrez gain, Sansek etxezkanpoko lehen garaipena lortu zuen. 3 gol sartu ondoren Deportivo de la Coruñaren aurka 2. postuan aurkitzen den taldea. Alabesek aurre egin zion Real Madrili, baina ez zen aski izan garaipena eskuratzeko Xabi Alonsoren taldearen aurka. Entrenatzaile tolosarrak taldearen teknikari izaten jarraitzen du estutasun larria pasa ostean. Jokalariek konfiantza guztia duten arren, jarraitzaileek etorkizun iluna ikusten dute Xabi Alonsoren eskuetan. Arrazoi duzu Inge. Bestalde, Errege Kopan jokatu diren partiduen emaitzak hauexek izan dira. Asteartean, Eibar kanporatu izan zen tamalez Eltzeren eskutik. Realak azken minututan eskuratu zuen garaipena Pablo Marinen golarekin. Eta amaitzeko, atzo Osasunak Hueskaren aurka jokatutako partidan 2-4 irabazi zuen. Final 8renetako sailkapena eskuratuz luzapen denboran. Gasteizen jokatutako partidan, Babazorroek 1-0 irabazita final 8renetan sailkatu ziren. Final 8renetan jada Realak, Alabesek eta Osasunak haien postua eskuratu dute. Eta euskal taldeetatik gaur Atletik arratsaldeko 7etan lehiatuko da Ourenseren aurka. Emakumezkoen futbolean Errealak garaikpena eskuratu zuen Sanse taldeak egin zuen bezalaxe. 3-0 Deportivo de la Coruñaren aurka. Eta horrela, emakumezkoen taldea txapelunen ligako postuetan aurkitzen da. Saskibaloian ordea, Euroligan 15. jardunaldia jokatu zen azken asteburuan. Baskoniak Madrilen jokatutako partiduan 84 eta 87 galdu zuen Real Madrilen aurka. Ligan desan berriz, Bilbao Basketek Jopos Lleida taldea garaitu zuen 18 puntuko aldearekin. Euskal Pilotan binakako txapelketako 4. jardunaldian, aurreko ostrialean jokatutako partidan, Larrazabalek eta Mariezkurrenak prestigiozko garaipena lortu zuten alturaren eta ezkurdiaren aurka, 19 eta 22. 19 eta 17 zijoazen atzetik, baina markagailuari buelta ematea lortu zuten haien 2. garaipena lortzeko.
Larun batean, asko sufritu ondoren, Lasok eta Albixuk txapelketako 3. puntua erdietsi zuten Etxeberria eta Rezusta garaituta, 22 eta 17. Horrez gain, Aspeko bikoteak jokatutako 4 partida galdu ditu tamalez. Artolak eta Imazek Zabala eta Martija menperatu zituzten, 22 eta 15. Igandean, Elordi eta Zabaletak 12 eta 22 irabazi zieten Jakari eta Iztuetari, binakako txapelketan. Garaipen horri esker, 3. puntua lortu dute. Bueno, eta azken asteko laburpena egin ostean, jo puntuan dagoen gai baten arira, aipamen batzuk egin nahi ditugu. Bai, hala da Xabat, jakin badakigu kirola gero eta barneratuago dagoela gure egunerokoan, eta horrekin batera, bai irainak, bai mehatxuak, ezbeharrak, eta onartezinak diren hainbat jarrera. Ba, Inge, horrelaxe da, tamalez, bai. Esandakoarekin bat, kezkagarria iruditzen zaigu horrelako jarrera gero eta ohikoagoak direla, bai profesionala diren kiroletan, baina baita gure inguruan ere. Hori da bai, milaka dira jazarriak diren kirolariak eta horrek salaketa bat behar duela iruditzen zait, bai. Bai, urrutira joan gabe, azken asteetan, kiroldean eta bereziki futbolean, eguneroko kontuak bihurtu dira onartezina diren zenbait jarrera. Bai, esaterako, Oviedoko taldearen azken igandeko norgehiagokan istilu larria izan zuten. 200 zale inguru hurbildu ziren Carlos Tartierera taldearen egoeragatik protesta egitera. Oihuak, irainak eta baita entrenatzailearen autoa astinduz. Luis Carrion kargutik kendu zuten Sánchez Pizjuanen izandako porrotagatik eta jarraitzaileen haserrealdi handiena jasan zuen. Mendizorrotzako armaietan ere, igande iluntzean Thibaut Courtois eta Raul Asensio izan ziren jazartu nagusiak. Atsedenaldiaren aurretik, Belgikako atezainari mandarin azalak bota zizkioten, Alavesen aukerarik argienetako bat gelditu ondoren. Bai, eta hori gutxi balitz, Espainiako futbola ikaratzen duen salaketa ere badugu azken astean. Esan duenak, estoy cansado de recibir insultos, quiero que me protejan también. Edota, no me gusta que al final de un partido me estén llamando hijo de me... Eta es muy feo, adierazi zuen Granadako teknikariak. Hori da, orain arte futbolekoak bakarrik aipatu ditugu, baina saskibaloian ere badaude horrelako salaketa larriak. Urrutira joan gabe, astelehen honetan, irainak, begirada errankariak eta epaia oihuak izan ditugu. LeBron Jamesen haserre biziko liskarra NBA-ko beste izar batekin, eskandaloarekin amaitu zen adibidez. Entzun berri ditugun albiste guztietan, nabarmen da egungo egoera, larria dela dudarik gabe, eta bereziki futbolean. Inge, hala da. Tamalez, futbolean ohituta gaude irainak entzutea,
beste kiroletan gertatzen ez den bezala. Eskupilotan, adibidez, edozein frontdora joan eta eremu kirolari eta osasuntxu batean aurkitzen zara. Non helburu nagusia, pilota ikusi eta ondo pasatzea den. Zure pilotari gokenaren alde egiten, baina inoiz bestaren aurka. Bai, hala da. Azken finean, badirudi azten ari zaigula zein den kirolaren helburu nagusia. Bai, alaxe da ingesa bat, nire kasuan frontoira joan naizen aldi guztietan, ez dut inongo mehatxurik entzun inoiz, aldiz futbol zelaietan, ia ohikoa da partidu guztietan zerbait kaltegarria, larria edo insultoak entzutea. Era bat ados, eta ez soilik lehenengo mailan edo eliteko kiroletan ikusten den kontua. Urrutira joan gabe, nire herrian Tolosan adibidez, bizitzen ditugu horrelako egoerak, eta tamalgarria da, kirolaren helburu nagusia alde batera utzi, eta bertan sortzen diren gatazkak ikustea. Bai, Goierri inguruan, bai Lazkaon eta baita Beasain eta Ardizian ere ikusten ditugu mehatxu eta presio gara larri desberdinak, adibidez gurasoen aldetik seme-alaben gana, edo baita entrenatzailea eta bestelakoak barne ditugula. Aipatu zuen bezala, pena bat da, baina azken batean kirolaz disfrutatzen ibili beharrean horrelako egora bizitza. Eta noski, horrek ez du kirolariengan eragiten bakarrik. Baita ere bere senidengan eta egoera horri normaltzat ikusita ez den ari diren guztiengan. Bai, Laia, azkenean aipatu zu, ondorioa oso zabala da, eta esan bezala, kirolaren alde ilun hori erakusten ari gara, eta azkenean kirolariek ere noski sufritu egiten dute, eta zalei ere sufriarazi egiten digute. Bai, era bat ados. Eta nik guzti horren arira galdera bat bota nahi dizuet. Esan Inge. Ea zer dio zuen. Bota. Galdera da, kirola aitzaki bihurtu ote den, beste egoera edo beste esparru batean onartuko ez genituzken jarrerak justifikatzeko. Inge, nire ustez bai. Izan ere, hainbat pertsonek askatasuna ikusten dute, ezagutzen ez duten pertsonen aurrean, pentsatzen duten guztia esateko. Bai, zelai batean baude, inork ez digu begiratzen espreski ez da, eta hortaz jende askatu egiten da. Eta momentuan ez dute pentsatzen esaten ari direna. Eta gutxiago, ea nola sentiarazten diren kirolari horiek, ez da, azken finean, beraiek ere pertsona arrunta dira, gu bazala, eta edozein afizionatu bezala, beraiek naiz da kirolariak izan, pertsona arrunta dira. Bai, Xabat, aipatu duzu, jendea askatu egiten dela, nolabait, baina askatu baina gehiago nik esango nuke berotu egiten direla, edo berotu dela zuk esan nahi zenuen hitza. Azken finean, horrek eragiten du, gerora aipatutako mehatxuak, irainak, eta bestelako milaka eta milaka egoera. Bai, arrazoi guztia duzu, Inge. Bai, alaxe da, nik jendea berotzearen ideiarekin jarraitu nahiko nuke. Askotan, armaiatik jokalariak egin behar dutena kontrolatu nahi izaten dugu, edo guk buruan duguna egiten ez dutelako, berotzeko ohitura ageri hori da. Baten batek agian, norberaren arazo pertsonalitatik iesbide bezala ere erabiliko du segurionik. Ta hau aipatuta beste galdera batekin atorkizue. Eta zuen ustez, pasioa eta errespetua bateragarriak aldira kirolean. Nire ustez dudarik gabe, ezta? Kirolak pasioa behar du, emoziorik gabe ez luke zentzurik izango, baina errespetua ere ezinbestekoa dela iruditzen zait, jokoaren, aurkarien eta bereziki zaleen duintasuna mantentzeko garaian. Beraz, biak batera doazenean, kirolak bere baliorik onena erakusten du eta dudarik gabe horren premian gaudela argi daukat. Bai, ez da, gehiago itu beharko ginateke, ez da, bereziki gazteok kirola ikustera joan eta gure talde edo jokalariari animatzea bakarrik izan beharko luke helburu nagusia, eta bereziki kirolari hori ez denean ari egunon bat izaten. Momentu horietan errespetuz animatu dezakegu kirolariak buru altxa izan, ez da? Bai, erabat ados nator zurekin, Xabat. Bai, hori da. Errespetua ezinbesteko baldintza da bizitzako arlo guztietan, eta pasioarekin lotu edo bateratuz gero, aipatu berri duzuen moduan, kirolaren baliorik onena ateratza lortzen da. Bai, arrazoi guztia duzue. Honen ondoren, iragarkiekin gatoz, hona hemen ba. Aurrera haien mamma, riote musua.
historia maléfica. Ez diezazula beste norbaitek kontatu. Orain, Euskaltelen telebistarekin, kanalik onenak eta 1000 ikusgarri baino gehiago doan eskaintzen dituen bideoklub zerbitzu berria dituzu zure telebistan, ordenagailuan, tabletan eta smartphonean. Dena, hilean 9,95 euro soilik ordainduta urtebetez. Kontratatu euskaltel.comen, dendetan edo 17 Aldea dago. Aldea dago edozein barazkiren eta heldutasun punturik onenean jasotzen direnen artean. Nik neuk eramaten ditut barazkiak BM-era. Eta bide batez erosketak egiteko aprobetxatzen dut. BM-en bitartekaritzarik gabeko fruta eta barazki hautatuen aldeko apustua egiten dugu. BM-rekin aldea dago. Egun bakoitza aukera pozgarria da. Mentiri garaiena izateraino azteko. Familiarekin egoteko. Une gogoangarriak elkarrekin bizitzeko. Egun bakoitza aukera bada plazer txikiez gozatzeko. Proiektu berrietan murgiltzeko buru belarri. Behin eta berriz zoriontsu izateko. Egun bakoitza aukera bada aurrera egiteko. Gustura sentitzeko. Oihukatzeko, dantzatzeko, kantatzeko eta irribar egiteko. Egun bakoitza, urteko egun guztiak aukerez beteta daude, eta zurekin bizi eta partekatu nahi dituko, zure nahiak bete egin daitezen. Harro nago, bizitzeko modu bat mantentzea zarro. Erosten dudana eta jaten dudana, hemen. Eta hemen, jaso dela jakiteaz harro. Euri honetaz eta zelai hauetaz harro. Bertakoa, jatorria, freskotasuna. Kalitatea erosteaz harro. Nire nortasun eta jatorriaz harro nago. Bertakoa izateaz harro bazaude, erosi bertakoa. Kaiku, Euskal Herrian jaso eta ontziratzen den esne bakarra. Hementxe gaude berriro iragarkien ostean, berriz ere kirol mundua barru-barrutik ezagutzeko prest. Hala da bai, eta bueno, nik jolas bat proposatu nahi dizuet, ea zer iruditzen zaizuen. Bueno, ongi... Nira azteko presting. Guazten ba. Bai, Bai. Bueno, azalduko dizuet. Kirolari bat pentsatuko dut, eta zuek baietz edo ezetz erantzun daitezkeen galderak egingo dizkidazue, bai? Nor naiz edo ezakit bai, ezagutzen dugu inge. Bai, presto bete beraz? Bai. Ados, bota nahi duzuenean lehen galdera. Ni hasiko naiz ba, futbolaria da. Bai. Espainiako lehen mailan jokatzen du? Bai, Xabat. Atezaina da. Barkatu laia, baina ez. Jo, inge. Eta euskalduna da. Noski. Euskal taldeetan Realean jokatzen du? Bai. Atezaina ez balin bada, erasoan aritzen da. Bai eta bai. Ni bakit Oiarzabal. Barkatu laia, aukera gutxi zenituen, baina ez da Oiarzabal. Ez balin bada Mikel Oiarzabal, nik erantzuna badakit. Eta bere izena Ander Barrenetxea da. Bai! Ongi da, orain etxan da. Bueno, berriz ere futbolaria da. Kasunetan ez. Saskibaloian ibiltzea orduan. Ez da ere laia, sentitzen dut. Eskupilotan. Bai inge. Aurrelaria da. Ez da aurrelari lanetan ibiltzen. Ongi hortaz atzelaria izan marko. Bai. Pelotaria izan da, eta gu Gipuzkoan jaiotakoak izan da, Gipuzkoan jaiotakoa da bera. Bai, Jon. Badakitzein pentsatzen ari zaren. Amezketarra? Ez. Tolosarra? Ez da ere? Ez da. Gutxi geratzen dira Gipuzkoan jaiotakoak eta atzelariak direnak, ez da? Nik badakit nor den, Bergarakoa da. Hori da, Jon. Beñat Rezusta. Bai, zuzenean. Orain Rezusta aipatu duzuela, bazenekiten bendetako taldeak duela urte batzuk abesti bat entzuela pelotan ingurun? Ke ba, nik ideiarik ez? Nik ere ez. Ez, nik ere ez. Ez bali makizue, ze bat zeu pixka dentzuten. Ados? Ongi da. Ea ba. Gaur pozez etorri gara pilotalekura, pilotari gazte baten debuta izango baitugu. Inderrena, ibilbide, luzea eta oparoa opa dio.
Ba bai, abestia ezagutzen nuen, baina ez nuen ideiarik ere pilotaren inguruko zenik. Bai, hori da, ni berdin, baina, ze ona. Bai, sekula gustatu zait. Zure, Jon? Nik ere nuen ezagutzen, egia esan ni pelotan, naiz oso abila. Bueno, eta pilota aipatu dugula, hauexe dira asteburuan datozen partidak. Bai, hori da, Xabat. Ostiralean, Zabaleta eta Martija, Larrazabal eta Mariazkurrena bigarrenaren aurka, larun batean Altuna hirugarrena Ezkurdia eta Artola Taimazen kontra, igandean Elordi Zabaleta Laso Albixun aurka, eta astelenean Jaka Aiztueta Etxeberria eta Rezustaren kontra. Bueno, eta pilota alde batera utzita, futbolean, asteburu honetan izango ditugu, Gabonen aurreko azken jardunaldiko partidak, eta errege egunaren ostean, Espainiako Superkopako lehen final aurrekoa jokatuko da, Saudi Arabian, Bartzelonak Atletiken aurka izango duen lehian. Bueno, Realaren kasuan, gizonezkoak eta baita emakumezkoak ere, Gabonen ostean Atletico de Madrilen aurka jokatuko dute biek. Gizonezkoak urtarrilaren 4ean Donostin, eta emakumezkoak 11an etxetik kanpo. Zorte on bioi. Azkenik, Euroligako denboraldi erregularra oso laster jarraitzen du Gabonen ondoren. 19. jardunaldia 2025ko abenduaren 30etik 2026ko urtarriaren 2 etartean jokatuko da. Bestalde, ACB Liga abenduaren amaieran itzuliko da partiduekin, abenduaren 27-28an. Eta urtarriaren hasieran, urtarriaren 3-4an, talde guztiak berriro lehiaketan egongo dira Gabonetako etenaldiaren ondoren. Bueno, eta orain, jokozkanpoko saioa amaitzeko, ni galdera batzuk nahi izkizuet egin zuei. Esan ba? Bota. Aurrera. Bueno, zein da zuen kirol gustukoena? Nire kasuan, nire kirol gustukoena, bi ditut, futbola eta eskupilota dira, gehiena jarraitzen ditudan kirolak, eta azkenean etxetik etorri zaizkiten kirolak izan dira, ezta azkenean nire aitaren familia oso kiroltzalea da, oso futboltzalea eta oso pilota zalea ere bada. Nire aitona pilotare izan zen eta nire aitaren familia amezketarra da eta hortaz, Jokin Altuna niretzako idolo bat da, ezta? Eta azkenean horti dator nire pilotaren zaletasuna. Ze polita, Xabat. Bai. Zuen partetikan, Inge? Bueno, nik apur bat aipatu duzu familiatik datorkizula zure kirol gustokoena, eta nik ere aipatu nahiko nuke nire kirol gustokoena arrauna dela, naiz eta orain ez dudan egiten, baina niri ere familiatik datorkit arraunarekiko zaletasun hori ez, aitonaren eta aitaren eskutik gehien bat, eta hori esan dudana 5 urtez jardun izan naiz arraunean, eta orain, jada, ibiltzen ez naizen arren, asko gustatzen zaidan bertako kirol bat dela esan dezaket. Aitu Inge, nahi pixka aldatzeatik, herri kirolak eta dantza gustatzen zait. Ze gure herrin aurkitzen dien kirol mota ezberdina die, eta txiki-txikitatik dantza mundu murgildu naiz, eta herri kiroletan baita batzutan ibiltzen naiz. Oso, Bueno, nire kasuan, nire etxean, igerik eta tenisa eta futbola ditugu hor. Batez ere futbola, baina, igeriketan ere aritzen gara, ni eta nire ama, eta tenisa ere hor Carlos Alcaraz, eta hor aritzen gara ere ikusten. Azkenean, Lazkaon kiroltzareak zarete, ara zer? Bai, gustora. Bueno, eta beste galdera bat bururatu zaidala guain, azken momentuan. Bai, esan Inge. Zuek ze pertsona mota zarete? Partiduak, hau da, estadioan, frontoian, oroar zuzenean ikustearen aldekoak edo zale zarete, ala nahiago dituzue etxean ikusi, zuen egongelan, manta bat hartuta eta goxo-goxo? Bai, azkenean 2 egoera ezberdin dira. Iruditzen zait agian, adibidez, orain binakako txapelketa ari da jokatzen pilotan, eta esango nizuke ez nituela ez da partidu guztia frontoian ikusiko, baina egia noizbenka frontoera joatea, Jokin Altunaren animatzea, nire gauza gustukoetakoa da, eta bai, iruditzen zait frontoia joatea beharrezkoa dela, kirolari bezala eta kirol zale bezala, baina, oroar etxean ikustea ere garrantzitsua da, eta noski, ez dituzke, esan duan bezala, partidu guztiak frontoian ikusiko. Beitu, ni justu aurkakoa esango nun, ze nik ez dut asko ikusten futbola ez
pelota, baina ikusteko aukera aukiko banu, bertara joango nintzen. Ze bertan biziren ambientea ez da bat ere igual berdine telebistan atzen ikusita. Zuk zer diozu, Jon? Bai, bueno, nik egia esan aitortu beharra dut, aukera dudan guztietan estadioan amaitzen dudala, baina noiz behinka, etxean, sofan, manta batekin, goxo-goxo, zuk aipatu duzu bezala ere, eskertzen dala, egun gogor bat eta gero, baina, bueno, nik uste bat aukeratu berri izan ez gero, estadioan nahiago dudala. Eta ambientea komentatu zuzue, desberdina dela, bai. Bai, bueno, bani era bat ados nago esan duzunarekin. Azken batean iruditzen zait, bueno, gure nahi horretaz zaratago, zelai batera joan eta zure, futbolaren kasuan zure taldea animatzera joateak, oso, ezakit, mezu positibo bat ere baduela, bai ikuslekiko, baina baita zelaian egunero jokatzen ari den horiekiko, eta nik uste dut laguntza ere izan gaitezkela zenbait momentutan. Bai, bueno, eta orain bai, jokoz kanpoko saioa amaitzeko une aldu da, mila esker, eta hurrengo arte, ea zer diozuen zuek. Bueno, bai, eskerrik asko, gurekin egoteagatikan azken ordu erdi honetan, eta bide batez, mila esker, goizeko 9:00-etatik programa entzuten egon zareten guztiei. Oso gustura egon gara gu, baina baita aurreko talde guztiak, eta, bueno, hurrengora arte, ezta? Bihar hemen egongo gara, ordu berdinean, eta hobeto, eta gehiago ikasiko dugu. Mila esker. Hori da, eskerrik asko, hurrengora arte. Eskerrik asko.